Arratsalde on danoi, hasiera emango dugu ohiko osoko batzarreko deialdi honi. Eta, bueno, lehenengo puntua, gai zerrendakoa, aurreko batzarretako aktak onartu, primer punto del orden del día, aprobación de actas de sesiones anteriores. Ez zer komentatzeko edo? Bueno, aurrera jarraitzen dugu. Gai zerrendako bigarren puntura pasatzen gara, 2022ko aurrekontuak eta aurrekontu plantilla onartu. Segundo punto del orden del día, aprobación presupuestos 2022 y plantilla presupuestaria. Bueno, puntu honetako azalpenak Iñakik emango dozku, Ogasuneko zinegotziak. Eta ez dakit, gure dozunien, Iñaki, cuando quieras. Bai, arratsalde on. Bai. Bueno, el presupuesto que proponemos para el año que viene, bueno, lo hemos venido trabajando prácticamente desde septiembre y, bueno, asciende a algo más de 12 millones de euros. Y, pues como cada año, pues para hacer este presupuesto, pues primero partimos de una previsión de ingresos y en base a esa previsión después empezamos a detallar los gastos, ¿no? La mayor parte de esos 12 millones de ingresos vienen de Udalkutxa, que son prácticamente el 50% de lo que ingresamos, de esa previsión, y luego un 30% de ingresos de impuestos directos. Tenemos unos 3 millones y medio en impuestos directos y casi 16 millones en transferencias corrientes. Bueno, como ya se comentó en un pleno anterior, las tasas y precios públicos el año que viene se van a congelar y bueno, eso va a ser posible gracias a una mayor recaudación de Udalkutxa. A nivel de gastos, la mayor parte tenemos en gasto corriente y en gastos de personal, prácticamente entre los dos, entre pagar facturas y pagar nóminas de trabajadores, pues tenemos un 70% de esos 12 millones, ¿vale? Lo que nos quedan para inversiones es en torno a 1 millón y otros 660.000 euros que son para transferencias de capital, pero que van ligadas también a la inversión de puente de Trañajadura, que está conveniado con URA, ¿vale? Las inversiones más importantes por importes van a ser la travesía que se está ejecutando entre Zelayeta y Muncharraz, y también será el futuro puente de Trañajadura, que será el que dé comienzo la obra previsiblemente ya el año que viene, ¿vale? Bueno, hemos hablado de congelación de impuestos y tasas el año que viene, y más de una vez se ha comentado, o quizás desde la oposición o en distintos medios, de esa, no, que Abadiño, los presupuestos son caros en Abadiño, pagamos muchos impuestos y tal. He puesto dos ejemplos, asumiendo que no es un municipio en el que los impuestos y las tasas sean baratos. He puesto dos ejemplos de dos personas, vecino 1 y vecino 2. Como veis, el vecino 1, que puede ser cualquiera de los que estamos aquí, y el 2 también, pues tiene un coche, una potencia fiscal pequeña y una casa normal. Y el vecino 2, pues tiene un coche con una potencia fiscal mayor y una casa, pues, de unas dimensiones mayores, un valor catastral mayor y demás. Bueno, pues el vecino 1, pagaría en total entre el IBI y el impuesto de tracción 257 euros en Abadiano, y en Durango pagaría 255, 2 euros menos en Durango al año. Pero ¿qué ocurre? Que también hay otro tipo de vecinos, pues, que tiene una casa con un valor catastral mayor y un coche con una potencia fiscal mayor, ¿y qué pasa en Durango? Pues que pagan 165 euros más que en Abadiano. Esto venía porque creemos que los impuestos y tasas en Abadiño, no siendo baratos, creo que son justos, y luego explicaremos por qué además, ¿vale? Esos impuestos y tasas que cobramos, cómo revierten en el municipio. Y ese retorno del que hablamos es el siguiente, y es de una manera sencilla, creo que se puede entender. El ayuntamiento ingresa En impuestos directos, unos 3,5 millones de euros. Por habitante son 468 euros. Impuestos directos son IBI, tracción, impuesto a actividades económicas y plusvalías. ¿Cómo retorna al ayuntamiento en los vecinos esos 3,5 millones de euros? Y es prácticamente es la misma cantidad, porque si ingresamos 468 por vecino, el retorno es de 472 euros por vecino. ¿Cuál es el retorno? Inversiones, transferencias de capital, crédito global y transferencias corrientes. Todo esto revierte en el municipio. Y estamos hablando de una cantidad equivalente, algo superior a la que ingresamos con impuestos directos, ¿vale? Ahí hablamos del tema de impuestos. Estos son nuestros vecinos, mismos cada uno tiene su tipología, ¿vale? Y es el ayuntamiento. Entonces es importante, cuando hablamos de lo que recauda un municipio, contar a los vecinos en qué invertimos ese dinero, ¿vale? Solo el 10% es en inversiones, pero en total el retorno es prácticamente más del 100% de lo recaudado. Y bueno, a nivel de presupuesto, como dato importante, que son un montón de hojas el presupuesto, pero importante, es un presupuesto que no tiene endeudamiento con los bancos y plantea también en ese presupuesto, en nuestro documento, una partida especial para la venta de un solar que previsiblemente el año que viene pueda salir a subasta y se pueda vender para hacer frente a algunos gastos que tenemos. Son 250.000 euros, en 12 millones, pues no es mucho dinero, pero es algo diferente, vamos a decir, algo reseñable en este presupuesto. En ese retorno que hemos comentado, de esos 472 euros que retornan a los vecinos, hay una parte importante, creo que es importante que también la gente conozca, que son las subvenciones. Tenemos 611.000 euros en subvenciones en Abadiño. Algunas más son conocidas. Estos son 80 euros por habitante en subvenciones. ¿Vale? Se subvencionan todos los grupos deportivos, sobre todo el deporte, vemos que tiene un impacto mayor. Se subvencionan todas las actividades de asociaciones deportivas, culturales, festivas, eso a modo de subvención nominativa, que va por nombre y apellido. A equipos de distintos deportes, cultura, igualdad. Pero además hay subvenciones que son no nominativas, que son los 194.000 euros, que son ayudas. Ayudamos para estudiar euskera, música, pozos sépticos, piscinas, luz y pozos sépticos en caseríos, emprendedores, haurreskola, auzo taxia. Son 611.000 euros al año, ¿vale? Son 80 euros por habitante. Esto es parte del retorno, ¿vale? Entonces, a veces los titulares se quedan en vale, el puente Trañapadura, la travesía, pero eso solo es el 10% del presupuesto. Estos temas son más importantes. Creemos que los asfaltados están muy bien que hay que hacer, pero si no viene acompañado de todas estas ayudas y que sean justas con lo que estamos recaudando por impuestos, pues tampoco va a tener sentido, ¿vale? Y a nivel de personal, trabajadores del ayuntamiento, está contemplada una posible subida de un 2% en los presupuestos, que como hemos comentado, en los gastos de personal supone casi el 30% de estos 12 millones, ¿vale? Entonces, también creemos que es importante reconocer el trabajo de los y las trabajadoras y está contemplada esta subida salarial, ¿vale? Entonces, bueno, no me voy a extender más, está comentado en distintas comisiones, está dictaminado y bueno, pues esto nos puede permitir seguir haciendo una Abadiño mejor y eso que es lo que traemos hoy a votación. Vale, eskerrik asko, Iñaki, zure azalpenagatik. Vale, bueno, después de la explicación de Iñaki, hay unas enmiendas del Grupo Municipal de Bildu. Orduan, ba, bueno, azaldu, Mikel, emendakinak zertan datzan, eta, bueno, bozkaketa, emendakin hauena, danak batera egingo dugu. Eta gero emendakinen bozkaketa egin da gero, ba, gero aurrekontuarena egingo dugu bozkaketa, 2022ko aurrekontuarena. Decía que, bueno, el Grupo Municipal de Bildu de Abadiño ha presentado una serie de enmiendas y, bueno, esas enmiendas las votaremos en su totalidad y luego posteriormente haremos la votación de la aprobación o no de los presupuestos del 2022. Zuen, Mikel, buruzunien. Bai, bueno, zalantza eta apur bat prozedura aldetik, claro, orain bota dauz datu batzuk, noiz da momentua datu horren gainean hitz egiteko. Orain, apur bat berak esandako datu batzuk, bueno, nire ustez ez dira zuzenak, dako bat beste iritzi bat. Ez da aurrekontuen gainean bakarrik, baizik eta, bueno, esan dituen hainbat adierazpen, igual ondo iruditzen bajatzuk horrek aipatzen dut, eta gero ja hasten gara aurrekontuarekin berarekin. Bale, batez be aurrekontuen berarekin gero igual sartuko naiz gehiago, baina orain apur bat, bueno, ba, berak egin dauzen hor apreciazio desberdinek fiskalidadeen gainean, ba, bueno, pues un poco pa aclarar algunas cosas, ¿no? Y luego también, pues, agradecería yo también que cuando tengamos que dar explicaciones igual a veces con números y demás, pues poder utilizar también las siguientes veces nosotros y nosotras la pantalla, porque creo que así pues todos vemos mejor las cosas. Hay veces que hablamos de muchos datos y, por ejemplo, las enmiendas de hoy, sin ir más lejos, pues viéndolas ahí, pues se llegaría mejor el siguiente. Pues bueno, solicitamos poder hacer eso la siguiente vez, vale. Si es que sí, perfecto. Vale. Y luego, bueno, se han dado una serie de datos, los titulares que damos nosotros siguen estando vigentes después de esta explicación. Bueno, lo que se ha hecho es comparar con Durango exclusivamente. Por tipología de pueblo, Durango no tiene mucho que ver con Abadiño, ni en número de habitantes, ni en tipo de actividad económica, absolutamente nada que ver. Elorrio sería un país, o sea, un país, un pueblo mucho más homologable para hacer una comparación de ese tipo. Entonces, ya el mero hecho de no dedicarse a compararnos con Elorrio, creo que tiene mucho que decir, ¿no? Un poco la debilidad de la argumentación. Siguiendo con Durango, bueno, se ha comparado, se ha cogido, pues, me imagino que el mejor de vuestros escenarios para intentar comparar los pueblos, y aún así también una familia, digamos, estándar en Durango paga incluso menos, 2 euros menos se ha dicho. Eso sí, los que tienen, pues, digamos, mirando solo el coche y el tipo de vivienda, que a priori puede parecer que tenga mayor valor más valor adquisitivo, poder adquisitivo, pues a esos en Durango se les grava más. Eso no nos avergüenza, creemos que es una política fiscal adecuada porque al final es la progresividad, ¿no? El que más tiene más paga. Y aparte en Durango harán lo que en Durango estimen oportuno viendo cuál es la tipología de ese pueblo, vale. Entonces, comentando eso, pues no sé si os acordáis, la anterior vez cuando estuvimos hablando de la fiscalidad, traje aquí una comparativa de tanto en el impuesto del IBI como en el impuesto de actividades económicas, y estamos en el number one, como dije la otra vez, y seguimos estando porque los números son los mismos, es decir, se ha cogido Durango y en un escenario extremo de una manera concreta es la única comparativa de que los demás están más altos que nosotros, ¿no? Vale, pero ni aún así. Tenemos el IBI más alto del Duranguesado, tenemos el impuesto de actividades más alto del Duranguesado. Bueno, eso está claro, por una parte. Luego, no se tiene en cuenta el tema industrial, que en Abadiño, pues, muchos ingresos provienen de la industria, no en Durango. Entonces en Durango, pues, lógicamente tendrán que ir consiguiendo de alguna manera. El retorno de que se habla, claro, se habla de retorno solo los impuestos directos, pero ¿qué es del IRPF o del IVA que pagamos todos los habitantes de Abadiño? ¿A dónde van? A la Diputación. ¿Y Udalkutxa quién lo paga? Pues la Diputación. Entonces, eso también hay que tener en cuenta, esos datos a la hora de hacer los cálculos, ¿vale? Y bueno, un poco a nivel de dejar las cosas claras, a nivel de política fiscal, ya hemos publicado varias veces y bueno, ya he dicho aquí un poco lo que hay, no? Vale, eta gero ja, sartuta aurrekontutan, ba, ondo iruditzen baiatzue, emendakinak, komentatuko dugu, gero ikusita, emendakinei ematen zaien erantzuna, o gobernuaren partetik, ba, orduan, guk gure iritzia emango dugu, horren ondoren geratzen diren aurrekontuekin. Vale, lo primero, lehenengoa, ba, guk eskatzen duguna da, zuk esan duzu egingo duzuela bozketa guztia batera, 26 proposamen barkatu aurkezten dugu. 900.000 euro inguruko baliora iristen direnak, eta uste dugu, ba, akordioetara iristeko askoz ere errezagoa dela banaka bozkatzea, ze agian 27, 26 horretan ez gara egongo ados, baina agian igual horietako baten. Hau, zuetako norbait egon daiteke ados. Eta kasu horretan, posible izango zen, behintzat neurri konkretu hori aurrera ateratzea. Eta bakoitzaren borondatea, era argiagoan ikusiko zen. Aldiz, ez baduzue nahi, banakako adierazpen bat egin, nahi baduzue dana zaku berdina sartu eta, holan, esan daigun, aurpegia ez eman, neurri bakoitzaren aurrean, aukeratu ahal duzue, zuek uste duzuena egokiena dena. Gure ustez egokiena da banaka egitea. Bazu Luis Itxuliao. Sí, dice que Bildu ha presentado, la Bildu ha presentado 26 enmiendas que alcanza abarca una cifra de unos 200.000 euros y solicita expresamente que las enmiendas sean votadas de una en una, porque piensa que de esa forma se facilita llegar a acuerdos y también porque de esa forma quedará reflejada más claramente la voluntad de cada grupo. Y si no se está de acuerdo con esta opción, que se proponga una alternativa. Bueno, que no, lo he dicho exactamente hori azkenengoa izan da, que nosotros proponemos eso, pero bueno, que ellos han decidido hacerlo todo a la vez y así pues que no se refleja más claramente lo que piensa cada grupo. Vale. Orduan, gure emendakinak egiterako orduan, guk aukin duguna kontutan izan da batetik, bueno, noski, lehenengo aurkezten zaigun udaletxearen, udal gobernuaren zirriborroa, eta gero hainbat dokumentu udaletxe honek berak aprobatu dituena, batetik Abadiño Lagunkoiaren ekintza plana, gure herriko nagusiek, ekintza plan bat adostu zuten, udal gobernuarekin, hortaz hor agertzen diren gauzak suposatzen da, egiteko izango direla. Abadiñoko udaletxeko hirugarren berdintasun plana, hor ere bai adierazten da urtetik urtera, urtez urte egin beharreko, hainbat ekintza, orduan hori ere bai izan dugu oinarri bezala. Aurreko urteetan, aurrekontuen, bueno, aurrekontu parte hartzaileetan herritarrek egindako proposamenak ere bai izan ditugu kontuan. Abadiñoko hainbat elkarte eta pertsona desberdinekin, izan ditugun bilerak ere bai ezagutzeko, zein den, beraien behar izanak, eta, bueno, eta, udala dituen beste hainbat plan, izan daitekena Durangoaldeko elikadura plana eta abar, ezta? Orduan, lehenengo eta behin labur-labur, gure proposamen hauek egiteko, ze diru iturri edo erabili ditugun aipatuko dut, ze partidetatik proposatzen dugun, diru aldatzea, eta ja behin diru hori izan da, ze, neurri hartuko genituen, ezta? Eta hemen diru iturriak izango lirateke batetik, badago partida bat deitzen dena estudios y trabajos, hor 80.000 euro daude eta definitu gabe daude, orduan guk ematen duguna da zehaztasuna eta esaten dugu 80.000 euro horrek zertan gastauko genduzan. Piszinetako, kudeaketaren diru partidetan, doiketak, edo ajusteak, presentatu genduzen, eta gaurko notiziaren ondoren, uste dugu oraindik eta ajuste gehiago egon beharko zirela, hor 200.000 euro baino gehiago, erabili ahal dira edo erabilgarri utzi ahalko ziren. Inbertsio ataleko partida batzuek ere bai eman ahal zaie zehaztasun handiagoa. Lehenengo kapitulutik badakigu ziurtasun osoz hurrengo urtean udaltzainbururik ez dugula izango, lehenengo eta behin lehen agentea behar dugulako eta prozesua oraindik hasi gabe dagoelako. Hortaz, diru kantitate hori uste dugu hartu ahal dela lehenengo kapitulua konprometitu gabe. Azpikontratazioetarako ematen diren, hainbat partida, uste dugu erabili ahal direla, aurrekontuak hobetzeko eta lanpostu publikoak egiteko. Kreditu globalean 150.000 euro daude, hau da, hor, alkateak dekretuz, berak, komenigarri, ulertzen dituen gauzetan, erabili ahal ditu, uste dugu, partida hori jaitsi behar dela eta erabili gauza zehatzago batzuetarako. Eta, bueno, eta gero beste hainbat partida dauz, detaile txiki asko, hobetzeko. Horrek izango ziren diru iturriak. Eta, bueno, igual Luis, itzultzen baduzu apur bat gure abiapuntua eta diru iturriak, eta gero hasiko naz banaka azaltzen, Comienza analizando los grupos y se refiere al capítulo de los ingresos y las fuentes de financiación. Dice que sí, y va elaborando una serie de capítulos. Dice que hay una partida de estudios y trabajos de 80.000 euros, y dice que es una partida a la que ellos han dado más precisión. Presentaron en su día un ajuste de las partidas de las piscinas, diciendo que hay 200.000 euros para uso. Solicitan que se concreten algunas partidas en el capítulo de inversiones. Dice que consta, o se les consta que no será posible la contratación de un jefe de policía municipal y se solicita que ese dinero se habilite para otros fines. Propone que una partida destinada a subcontrataciones se utilice para la creación de puestos de trabajo públicos. En el capítulo de crédito global hay una cantidad de 142.000 euros de uso discrecional de la alcaldía y solicita que se reduzca su cantidad y se destine a otros usos. Y luego hace referencia a que existen otras partidas menores que piden que se ajusten a valores más reales. Vale, eta bueno, apur bat abiapuntu hau aurkeztuta, orain ja hasiko naz, banaka-banaka, guk egin ditugun 26 emendakin edo proposamen horiek azalduz, bale? Lehenengoa izango zan, txan, dokumentua zabalduko dut. Bale, segundo bat. Bale. Lehenengo emendakina izango zan, Txingurri-Solo kalea urbanizatzeko idazketa proiektua egitea. Hor, 40.000 euro proposatzen dugu, eta proposatzen dugu, kale horretan, arazo larria ditugulako. Batetik jende nagusia bizi da, kale horretan, hor, portzentai altuan jende nagusia da. Hiru portaletan, igogailua jartzea behar beharrezkoa dute, jende asko, ezin delako urten, egunerokotasunean kalera, igogailu barik. Eta orduan uste dugu hori dela, oinarrizkoena den gauza bat herri baten, ezta? Gure herriko nagusiak kalera urten ahal izatea. Eske hori ez badugu betetzen, egin ahal dugu nahi dugu zen proiektu guztia, baina hori guretzako da oinarrizko gauza bat. Orduan hori da eskatu dozkuena, hasiera daukan tamainarekin ezinezkoa da, igogailu horrek jartzea, eta udal gobernu honek, moldaketa hau egiten ez badu, beste urte betez gutxienez horrela jarraitu beharko dute, ezta? Eta gainera aldi berean, trafikoaren, kontrolarekin ere, arazoa daude, orduan berez bere bokazioa edo ez da betetzen, peatonala izatearen, bokazio hori, eta ekartzen dugu proposamen moduan, ezta? Uste dugu oinarrizkoa dela. Ez dakit, zuek zelan ikusten duzuen. Luis, itzuli mesedez. Bai. La primera enmienda se refiere a la urbanización, al proyecto de urbanización de la calle Txingurri-Solo, que presenta varios problemas, sobre todo en lo que respecta a la gente mayor que vive en esa calle. Dice que en tres portales de esa calle, se precisa, ascensores que permitan a la gente mayor, salir de los edificios y entrar en ellos. Sin embargo, la anchura de la acera no se presta a realizar estos ascensores, entonces si no se acomete la obra, van a seguir con este problema durante mucho tiempo. Luego hay otro problema que han detectado, que es el problema del tráfico. Solicita que se establezca un sistema de control de tráfico. La calle no cumple en estos momentos la vocación de zona peatonal que podría tener, y esas son las peticiones que se piden en esta enmienda. Jarraitu, eh? Guk eskatzen duguna da, nahi baduzue bozkatu dana batera, baina uste dugu, ez dakit, jendeak, hemengo emendakinetan jende desberdina, herriko jende desberdina afektatuta dau, pleno hau grabatuta dago eta jentea gero badauka aukera, udaletxeko, web orrialdetik ikusteko apur bat bakoitzak, proposatzen duguna eta esaten duguna, eta uste dugu, bidezkoena eta transparenteena dela, behintzat udal gobernuaren partetik, nahiz eta ezezko bozka eman, behintzat jakitea zergatiak, noiz egingo diren, edo dena delakoa, ezta? Bestela, beste batzutan gertatu den moduan, 26 horietatik hartzen dituzue, nahi duzuenak, hortik 26tik 2, 3 edo 4, azaltzen duzue zuek uste duzuena, eta listo, ez? Beste hainbat eta hainbat geratzen dira erantzunik gabe, eta nik uste dut baudela markoa, azalpenak emateko. Dice, como añadido, que le gustaría que, ya que estas enmiendas se afectan a cuestiones que afectan a muchos ciudadanos y tienen una repercusión social, que el equipo de gobierno, o los partidos, expresaran su opinión sobre las propuestas que ellos formulan, para que la gente tenga constancia de ellos y se practique un ejercicio de transparencia. Sí, para el debate de estas enmiendas han estado las comisiones correspondientes. Desde el grupo municipal de Bildu ya presentasteis unas enmiendas. De esas enmiendas Algunas han entrado en este presupuesto, otras no, y para eso han estado las comisiones correspondientes. Por ejemplo, el tema este de Txingorri Solo es un tema también que ya hemos debatido alguna vez en la Comisión de Urbanismo. No todas estas enmiendas se han debatido en Hacienda, pero bueno, para eso están las comisiones. Aquí el documento que tiene que llegar es como ha llegado el presupuesto del 2022, que es un previo trabajo que se ha hecho en las distintas comisiones y traemos aquí para su aprobación. Estas enmiendas, bueno, ¿no? Pues nosotros, desde el Grupo Municipal de Bildu habéis presentado en el Pleno, bien, me parece muy bien, las exponéis, las votamos y ya está. Pero para ese debate previo, yo sí que creo que están las comisiones, que es donde hay que trabajarlas y especificarlas, porque, por ejemplo, en estas enmiendas hay unos presupuestos que nadie no sabe dónde las habéis sacado, que son erróneas, o sea, también, por ejemplo. Pero bueno, todo eso, para eso están las comisiones, Mikel, y tenemos trabajo, vamos a votar todas estas enmiendas en su totalidad, desde el equipo de gobierno vamos a votar que no, y ya está. Pero bueno, más adelante nosotros sí que vamos a tener también en cuenta estas enmiendas y durante el año 2022 estoy convencido de que habrá estas enmiendas que se harán según el presupuesto que hemos aprobado, porque el presupuesto es un presupuesto vivo, dinámico, que permite modificaciones, no es algo inamovible, pero bueno, lo dicho, pues expones todas las enmiendas que habéis presentado y listo, eta aurrera bai. Bueno, yo creo que no es serio ni de recibo que una vez más acudamos al comodín de las comisiones. Es decir, cuando no queremos hablar públicamente de algo, decimos, bueno, ya lo hablaremos en la comisión y tal. Y luego igual no se habla. En urbanismo, ya te digo yo, que tal y como han ido las cosas, no hemos tenido ocasión de hablar de estas cosas, por ejemplo. Yo no me sé la respuesta del señor Solo, no me la sé. Sí. Pues si me la puede responder otra vez, está porque en acta, tengo mala memoria y no me acuerdo. Mikel, en acta no aparece. Mikel, están en actas. Hablando de las comisiones de urbanismo, sabes perfectamente que están abiertas, que no está ningún punto cerrado, no digas cosas que no son verdad, siempre están abiertas, siempre se te contesta a todo lo que tú dices. Entonces, bueno, y refiriendo al proyecto de redacción del proyecto de urbanización del Txingorri Solo, en una de las comisiones, hablando, comentaste tú que igual había que darle una vuelta y abrir esa calle. Eso fue una de las cosas. No. Sí, sí. Yo dije. Sí, sí. Pero, sí, pero no vamos a entrar en discusión. No, que igual había que igual echas un comentario así al aire un poco para bueno, no, pero bueno, digo para que veas que bueno, eso es, que igual habría que darle una vuelta, igual que habría que replantearse porque era una vía que estaba las dos últimas comisiones, una comisión no estuvo nadie de la oficina técnica. Barkatu, Mikel, como en un pleno esto no es serio. Eso. Bueno, pues vamos a presentas todas las enmiendas. Das tu explicación, es tu turno y lo que no es serio es alegar a las comisiones y luego te voy a decir, porque esto, lo que no es serio es cómo se trabaja aquí. Esto es, las dos últimas comisiones de urbanismo, en una no hubo nadie de la oficina técnica. Tú me vas a decir, vosotros dos, ¿cuántas respuestas me vais a dar en el tema de urbanismo? Pues ya vimos las que hubo. Y la siguiente reunión que se me presenta, ya sabéis cuál es mi horario de trabajo en la escuela, tenemos un montón de horas para poder disponer para hacer comisiones y se me pone una comisión una hora antes de dar una clase. Entonces la comisión da lo que da. Entonces por eso no hemos hablado de Txingorri Solo y de un montón de cosas. De Txingorri Solo se ha hablado otras veces. Y yo lo que dije de Txingorri Solo. Y siempre que pides una comisión se acepta y los puntos que quieres se abordan y se da una respuesta. Entonces no cuentes otra historia. Yo te he explicado. No, yo de urbanismo no puedes contar otra historia porque siempre. No, las dos últimas comisiones no es así. Ya te he dicho cómo han sido, y esas son las dos últimas veces que es cuando hemos estado hablando de los presupuestos. Además, ya en las comisiones de urbanismo también hay un jurídico en las comisiones. Me parece perfecto, pero de Txingorri Solo no habéis contestado. Barkatu, no habéis contestado nada. Javi, ya está, vamos a jarraitu aurrera, eta proposatu tristemente, emendakinak. Tristemente, por vuestra decisión, Pues habrá gente que no pueda salir de casa y se quedará en casa. Bueno, pues Eso es lo que estáis votando. Demagogia pura y dura. No, ese es tu mensaje. Demagogia pura y no. Demagogia pura y dura. Es que un día, una y otra vez, demagogia, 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 por vuestra culpa, por no sé qué, por no sé cuánto vale. Sí. Somos insensibles a la población y vivimos en otro mundo. Y vivimos en otro mundo y no vivimos en Abadiño. Y no vale, vosotros sois los que tenéis aquí la solución a todos los problemas. Y bueno, no voy a entrar ya. Si la gente necesita ascensores y no hay ascensores, la gente no sale. Eso no es ni demagogia ni nada, es la cruda realidad. Barkatu, zure txanda da, jarraitu mesedez, eta ez gara sartuko holako eztabaidetan, ez gara sartuko orain pleno baten. Vale. Bueno, bigarren puntua izango zen, hortu sozialen proiektua, bueno, garatzea, hau da, batetik, noski, ordenantza bat egin behar da, erabilera arautzeko, eta bestetik, zonalde horretan, Tornasoloko udal terreno horietan, moldaketa fisikoak ere bai egin beharko dira, hori aurrera eramateko, ezta? Eta guk eskatzen duguna da, hori garatzeko 10.000 euroko aurrekontu bat, partida bat. El segundo punto que ha tratado es el de las huertas sociales. Solicita la elaboración de una ordenanza y también que se ejecuten los trabajos físicos para decentar la zona para ese cometido. Y el presupuesto que solicitan es de 10.000 euros. Bai, hemen gainera, Abaino Lagunkoiaren ekintza plana aipatzen da, egitasmo hori, eta baita ere gogoratu behar dugu, zelan uda honetan, bertako erabiltzaileei, identifikatzea eskatu zitzaien, hor, pentsatu bitartean, aber zer egin lurralde horietan, eta hor, agertzen ziren hainbat hitz, posible desalojo, gero hemen hitz egin zan horretaz, baina, hemen argi geratu zana zan, udal gobernuaren partetik ere bai, uste dut argi geratu zala, zonalde hori landu behar dela, garatu behar dela, ordenantza bat egin behar dela, eta tondu behar dela gunea. Eta horretarako, noski dirua behar da, eta horretarako 10.000 euro proposatzen dugu. Aurrera. Vale, bueno. Hirugarren puntua. Bueno, ematen du ja jendeak ja bat baten euskadi ikasi daula eta dena. Ze, hau itzuli bez da. Pozten naz, eh? Hala, halakoarekin ikasten bada. Vale. Hurrengoa izango zan, Abainoko ikerketa soziodemografikoa eta zaintza ereduen ikerketa egitea. Horretarako 15.000 euro planteatzen dugu. Eta hemen gogoratu behar dugu, batetik, orain dela 2 urteko aurrekontuetan, zeinetan gu abstenidu egin ginen, adostasunetako bat hori izan zala, hori egitea, eta 2 urte pasatu dira eta ez da horrelakorik egin. Gainera, beste bi dokumentu referentzial daukagu hemen, bat da, Abadiñoko berdintasun planak dioena, eta dio 3.1.4 puntuan, azterketa soziodemografikoaren baitan zaintzaren gaia aztertzea eta identifikatutako beharren arabera hurrengo urteetako ekintza ezberdinak proposatzea. Eta hori proposatzen da 2021 eta 2022 urteetarako. Eta Abaino Lagunkoiako dokumentuan ere bai, aipatzen da 8.02.02 puntuan, dute kopeta hementxe momentu honetan. Baina esaten dauena da, estudiar la viabilidad de una residencia pública en Abadiño. Osea, para estudiar la viabilidad, pues lehenengo egin beharko da ikerketa bat. Abaino Lagunkoia, Abainoko udal gobernuarekin adostua, berdintasun plana, Abainoko udalbatzak aho batez onartua. Hori egiteko dirua behar da, 15.000 euro plantatzen dugu, eta zuek ezezkoa bozkatuko duzu. Orduan, ez dakit non dagoen zure erantzukizuna. Bueno, itzuli mesedez. El tercer punto, alcalde, de la enmienda se refiere a la solicitud de la elaboración de un estudio sociodemográfico y de modelos de cuidados para el que solicitan una dotación de 15.000 euros. Dice que esta es una cuestión que se quedó aprobada en los presupuestos de hace 2 años y que sin embargo no se ha implementado. Dice también que los aspectos a que se refiere este punto están recogidos tanto en el plan de igualdad, que ha citado el párrafo exacto, 3.1.4, en el que se habla de la realización de estudios en el tema de los cuidados con vistas a la adopción y desarrollo de acciones sobre el tema, y también está reflejado en el proyecto de Abadiño Lagunkoia, en el que solicita. solicita o se solicita estudiar la viabilidad de la construcción de una residencia pública en Abadiano. Ambos documentos, tanto el plan de igualdad como el proyecto de Abadiano de Coia, han sido aprobados por pleno. Entonces, suponiendo que se va a rechazar esta enmienda, pues pregunta por la coherencia de ese artículo. Abadiño Lagunkoia no se ha aprobado en el pleno, ¿eh? Abadiño Lagunkoia lo que he dicho es que se ha acordado con el equipo de gobierno el plan de acción. Ez dakit, hor mesedez esateko. Aurrera, bai. Bueno, ba, jarraitzen dugu. Bueno, batez ere baserri auzoen saneamendua eta ur hornidura, bueno, uste dugu oinarrizko zerbitzu bat dala, ez dagoela bermatuta gune guztietan, eta noski horrek proiektu bat behar da, proiektu bat egikaritzea behar du, ezta? Eta noski, ba, diru kantitate, bueno, garrantzitsu bat izan daiteke. Horretarako badago Erein programa, Unzalu gure zinegotziak hainbatetan gogorarazi dotsuenez, dokumentazioa eman dotsue, hainbat aldiz gogorarazi dotsue. Eta horretan, ba, proiektu horiek martxan jartzeko, garatzeko %80ko diru laguntzak egoten dira, baina eskatzen dutena da, ba, lehenengo eta behin egotea proiektu bat idatzita. Eta orduan eskatzen duguna da, ba, proiektu hori idatzita egotea, gero ondoren joan ahal izateko diru laguntza horiek eskatzera. Eta ez duena balio da, ba, bueno, ba, titularretan agertzea, saneamenturako potzu septikoetarako diru laguntza daudela, baina gero, realitatean, ez du funtzionatzen, ba, ez delako partida bera ere, bukatzen, partida oso txikia izanik ere, eta, orain dela urte batzuk egin zen hemen ikerketa baten 100 baserritik gora ez daukate homologatuta beraien, saneamendu sistema, eta gaur egun, ba, 100tik gora jarraituko dute izaten. Eta orduan ari garenean ingurugiroaz hitz egiten, ba, gogoratu behar gara horretaz ere bai, ezta? Orduan, ez baditugu guk neurriak jartzen, ba, horrek horrela jarraituko du. Uste dugu oinarrizko gauza bat dala. Ezer egin baino lehen. Bai, Luis Alonso. El cuarto punto de la cuarta enmienda se refiere al tema del saneamiento y abastecimiento de agua de los barrios rurales. Dice que es un servicio básico que no está garantizado en todos los casos, y que existe la posibilidad de solicitar subvenciones para desarrollarlo, pero que para ello, hace falta un proyecto. Dice que en concreto existe un programa que se llama el programa EREIN, del cual, Unzalu ha dado, tratado y ha puesto en conocimiento de todos ese proyecto, que ofrece ayudas de hasta el 80%, siendo el requisito, para solicitarlas que exista un proyecto. Por eso reclaman, piden, solicitan que se redacte un proyecto. Y concluye diciendo que no vale, figurar en los medios de comunicación, hablando de las ayudas para pozos sépticos, que luego, cuyo importe luego no se agota por falta de solicitudes. Dice que existen más de 100 caseríos que no tienen homologado su sistema de saneamiento y que esa situación tiene incluso implicaciones medioambientales y que hay que solucionar. Vale, bueno, seigarren puntua da Matinako haur hezkuntzako eraikinaren gainekoa. Hor, uste dut gogoratuko duzuela, eskola kontseilua berak, duela uste dut 2 urte, edo bi gehienez 3 urte, duela bi hiru urte, ba, eskari bat egin zien udaletxeari, ba, eta hor, bueno, argazki pilo bat erakutsi zituen, ba, erakusten benetan, ba, egoera penagarria, ezta, ba, eraikin horrena. Udaletxeak ordutik bakarrik, egin duena izan da, batez ere, bueno, zutabeak berriztu, eske bestela jausi egingo zen eskola, orduan uste dut hori, ba, bueno, gutxienekoa dala, ezta, edo diot oinarrizkoena. Hor, udaletxeak enkargatu zuen, ikerketa bat, eta hor bertan agertzen zen, hilabeteko epeetan derrigorrezkoa zela zutabe horien gainean aktuatzea. 4 zutaberen gainean uste dut, eta gero beste batzuentzako, beste plazo bat ematen zuen. Eta gero hitz egiten zuen de reforma integral del edificio. Orduan, geratu gara zutabetan, eta uste duguna da, ba, zutabetatik haratago gauza asko daudela hor konpontzeko eraikin horretan, Ari gara hitz egiten hezkuntzaz, ari gara hitz egiten gure umez, orduan uste dut duintasun minimo bat behar dutela, eta horretarako proiektu bat behar da, eta horretarako 42 euro proposatzen dugu. El sexto punto se refiere al edificio de educación infantil. Dice que hace pocos años el Consejo Escolar presentó una solicitud al ayuntamiento, que iba acompañado de numerosas fotos que mostraban el estado lamentable en el que se encontraba el edificio. Incluso se realizó una un informe técnico que decía que había un plazo de un mes como máximo para reparar algunos daños estructurales, por ejemplo, los pilares. Los pilares han sido reparados, pero también se hablaba en aquel informe de la necesidad de realizar una reforma estructural que no se ha realizado, y hay otras cuestiones pendientes que todavía siguen sin hacer. Dice que es una cuestión que afecta a la educación, que afecta a los niños del municipio y que por tanto es una cuestión seria, urgente y para la cual se pide la habilitación de una partida de 40.000 euros en su enmienda. Vale. Ez dakit, nik proposatzen dut, gero zerbait esan behar baduzue, nik uste dut momentu egokiena dela interbentzio bakoitzaren ondoren, ez? Gero, ze desbirtuatu egiten dira, baina, bueno, nahi duzun moduan, zuk ikusi zelan aurkezten Zure iritzia garbia da, erantzuna be bai nik uste nahiko garbia izan dela. Aurrera jarraituko dugu, bale? Bai, bale. Aurrera. Bai, eskolekin jarraituz, bueno, lehen bazegoen langile bat, mantenu lanak egiten zituena, konserjeria lanetan ere laguntzen zuena. Lehen urtean erretiroa hartu zuen, eta urte honetan zehar, hainbat gabezi nabaritu ditugu eskoletan. Gaur egun planteatuta dagoen sistemak ez du funtzionatzen. Eskoletako zuzendaritzarekin hitz egin besterik ez dago. Eta gertatzen dena da, horra joaten direla lantxin behin, eta ahal dutenean udaletxeko brigadako langile batzuk, eta aldi berean, hilerrian ere, erretiratu den langilea ez dagoenez, horra ere bai joan behar direla batzuk, eta hau da, bi langile gutxiagorekin egin behar dituzte eskoletako lan batzuk eta hilerriko lan batzuk. Eta ja, mantenu arazo nahikoak ditugu gure herrian, oraindik eta bi langile gutxiago egoteko, ezta? Horregatik proposatzen dugu berriro ere figura hori, itzultzea eta eskoletako, mantenua eta hainbat gauza reforzatzea. Luis, ahal duzunien. Bai. El punto séptimo se refiere al puesto, vinculado al tema de las escuelas, el puesto de encargado de mantenimiento conserje, el trabajador que desempeñaba esas funciones se jubiló el año pasado y eso, desde ese momento han empezado a surgir problemas de diversos tipos. Se han detectado carencias a la hora de resolver los problemas que surgen en las escuelas, y que en la misma situación se reproduce un poco en el Camposanto, donde a raíz de la jubilación del encargado del Camposanto, es la brigada, los operarios de la brigada los que se encargan de resolver los problemas que surgen en ambos edificios o infraestructuras. Dice que el sistema que se han puesto en estos momentos no funciona. Dice que la carencia que se detecta es grande y se pregunta cómo puede ser que con las carencias que cada año tiene en materia de mantenimiento se puedan cubrir las necesidades existentes con dos trabajadores menos en la plantilla. Y entonces se concluye solicitando que se retome o que se reinstaure la figura del encargado de mantenimiento para las escuelas. Vale, bueno, zortzigarrenean gazteria eta parte hartzea landuko dituen, teknikari bat, jartzea planteatzen da. Orain arte, bai gazteriako zerbitzua eta parte hartzeko zerbitzua azpikontratatuta egon dalako, kontratu txikiekin, eta ikusten dugu ez dagoela jarraipenik, enpresak aldatu ahal dira ere bai, ez da, bueno, eraginkorra izaten kudeaketa, eta, bueno, emaitzek hala adierazten dute, ezta? Eta uste duguna da benetan, eta gainera dauka lotura, gero, landuko den plan estrategikoarekin, figura horrek behar dira. Benetan udal langileak izatea, benetan apustu bat egitea gai horien alde, eta egotea pertsonala jarraipen bat egingo duena, ez, lantxen behin, hona etortzen den enpresa bat. El punto 8, dice que solicita a la creación de una plaza de técnico que trabaje en cuestiones de juventud y de participación. Dice que las tareas de esos servicios hasta ahora se han subcontratado, pero con contratos menores, no ha habido seguimiento de la actividad, y la gestión en general ha sido ineficiente. Dice que en ese ámbito no ha habido una estrategia y un seguimiento, y por eso solicita que se Bale, Josue esan da. 9. puntua, egiten dio referentzia herriko gune desberdinetako ikuspen faltari, bai. Badaude herrian hainbat gune, Pineko Txintxaune ingurua, Errota ingurua, Txanporta ingurua, bueno, ba, oso gitxi ikusten dena, ezta? Eta uste dugu, ba, buelta bat eman behar zaiela gune horiei. Bat gatoz, energia eraginkortasunean aurrerapausoak eman behar ditugula, eta hor, bueno, bonbilla mota LED-era pasatze horrek, ba, onura asko ekarriko ditu, kuadro elektrikotan ere moldaketak egitea, hobekuntza asko ekarriko ditu, mantenu teknikariak adierazi duen bezala, baina bueno, berarekin ere hitz egin dugu, arazo hori ere bai dagoela, eta bueno, ba, uste dugu hori ere planteatu behar dela. Ez delako logikoa gure ustez, ba, egotea jentea kaletik eta eske ez dago segurtasunik ere ematen, ez? Bardina, adibidez, bueno, Matinan, han, Traina plazan ondoan dagoen aparkaleku handi horretan, ez? Ba, segurtasun eza eta bueno, hainbat arazo egon dira egun horretan, ez? Orduan hor apur bat buelta bat eman behar zaio, ikuspenari. El punto 9 habla de los problemas de visibilidad que plantean desde el punto de vista de la iluminación algunas zonas del pueblo. Por ejemplo, la zona del Pino, la zona de Rota, la zona de Champorta, etcétera. Dice que es una cuestión que hay que analizar. Dice que está bien, y es positivo avanzar en el terreno de la eficiencia energética, implantando luces LED, etcétera, pero que esta es una cuestión que afecta a mucha gente y que hay que resolver. Bai, adibidez, 40.000 euro gastatuko ditugu aurten gabonetako argietan, guk eskatzen duguna honetarako da 35.000, nik uste dut igual, ba, garrantzi handiagoa egingo duena honek. Aukeratzekotan bietako bat. Dice que este año se gastarán 40.000 euros en luces de Navidad y que la partida que ellos solicitan para esta cuestión de los problemas de iluminación de las zonas del pueblo es de 35.000. Y ves que si se trata de elegir entre ambas cuestiones, que quizá tenga más preferencia esta. Eta Baino Lagunkoiaren 1.9.3 puntuan jartzen du estudiar la iluminación de las calles, parques, pasos subterráneos y espacios públicos del municipio, dado que son numerosas las quejas por este motivo. Bueno, ba hori ere bai, Abaño Lagunkoiaren dokumentuan agertzen da. 10garrena izango zen, Muntatzeko aparkalekuei dagokiona. Bueno, ba, bistan da arazoa daukagula Muntatzen aparkalekuarekin. Gainera, etxe bizitza berriak egiten ari dira, gaur egun eraikitzen ari dira, eta bueno, zuek aurkeztutako presupuestoetan ere bai, oraindik, etxe gehiago egiteko salmenta bat egingo duzu, orduan, ba, kotxe gehiago egongo dira. Orduan, udal gobernuak momentuz ez du proposamenik gai honetan, guk gure aldetik, eta gu ditugun medioekin proposamen bat landu genuen, Muntatzeko aparkalekuak antolatzeko, parte hartze saio bat egin genuen Muntatzen eta 40 auzotarrek, parte hartu zuten, eta bueno, gauza txiki batzuk, aldatuta, ba, behin betiko proposamena ekarri genuen. Gaur egun arazo horrek jarraitzen du erantzunik gabe, eta uste dugu, ba, hurrengo urtea urte egoki bat izan daitekela honeri aurre egiteko. La décima enmienda se refiere a los aparcamientos de Mutxana. Dice que hay un problema en el barrio Mutxana con respecto a los aparcamientos, que se están construyendo nuevas viviendas y eso va a suponer que habrá más coches en la zona y se aumentará el problema existente. Dice que no se está haciendo nada frente a esta situación, que ellos tienen una propuesta que han consensuado con los vecinos del barrio a través de reuniones que han mantenido con ellos, y dice también, concluye diciendo que el año que viene puede ser una buena oportunidad para dar solución a este problema. Bale, 11garrena da, zelaietako berrantolaketari buruzkoa. Bueno, ba, bistan da zelaietan mugikortasunaren berrantolaketa oraindik ere, askatu gabe dagoela. Hor, hainbat erabaki hartu behar dira, gure ustez parte hartzea da biderik eraginkorrena. Baina, bueno, dana dala, modu baten edo beste baten argi dagoena da, hor moldaketa batzuk eta fisikoki urbanizazio ariketa batzuk egin behar direla. Badakigu urte batean, auzo guztia ezin dela bermoldatu, horregatik, ba, bueno, igual fasekako, lanketa batean, ba, 50.000 euroko, partida bat proposatzen dugu, ba, aurrera pausoak emateko. Enmienda número 12 se refiere a la reordenación de Zelaita. Dice que las cuestiones de movilidad que afectan a esa zona siguen sin resolverse, que hay que realizar obras físicas, que entiende que en un año no se puedan realizar todas las que hagan falta, y por eso quizá un planteamiento por fase sería adecuado. Y para esta cuestión pide que se habilite una partida de 50.000 euros. Hurrengo proposamena da Laubidetarentzako. Bueno, hor, ba, urteak daramatzagu, adokinak altxatuta daude, sekulako potxoak sortzen dira, ez da bat ere irisgarria, gainera hor tunel bat dago, autobus geltokira joateko. Ni neu pertsonalki egon nintzen orain dela 6 urte Navarrok publikoari egin zuen aurkezpen baten, zonalde horretarako proposamena egin zuenean. Eta 6 urte eta gero berdin jarraitzen dugu eta ematen du datorren urtean ere bai berdin jarraituko dugula. Eta hori horrela ez izateko, ba, ekartzen dugu proposamen hori, ezta? 35.000 euroko partida bat, ba, bueno, hor ere, bueno, behintzat gutxienez adokinen asunto guzti hori eta, ba, konpontzeko. El punto número 12 se refiere a la Laubideta, la zona de Laubideta. Dice que aquí hay varios problemas, los adoquines llevan varios años levantados, hay charcos grandes, hay problemas de accesibilidad, etcétera. Dice que él, hace 6 años asistió a una presentación que hizo el anterior alcalde Navarro, con propuestas para la zona, pero que después de todos esos años la situación sigue igual. Ellos solicitan la habilitación de una partida de 35.000 euros y como mínimo que se comience resolviendo el tema de los adoquines. Hurrengo puntua, izango litzateke komun publikoena, Abadiño Lagunkoiak ere bai ekintza planean 1.8.1 puntuan hor aipatzen du ubicar aseos en, bueno, eta lau gune ematen ditu, Astola aparcamientos del merendero, Zelaieta zona de trinquete, Traña estación de tren, Monsaraz zona del merendero. Horietako batzuk igual ez dira gure konpetentzia, baina beste batzuk bai. Guk uste dugu, ba, oinarrizko zerbitzua dela ere bai, ba, behar izana dagoenean, komun bat aukitzearena, ba, horrek egiteko, eta ba, duela urte asko hemen egon arren, ba, behar izan hori, ez dotxegu erantzunik emoten orduan. Badakigu 45.000 euro inguru edo balio dituela bakoitzak, ulertzen dugu urte baten igual dana jartzea, ba igual ez dela bideragarria ekonomikoki, baina bai faseka egitea. Orduan, ba, proposatzen duguna da hurrengo urtean lehenengo fasea egitea eta nukleotako baten, agian Montsaratzen igual urgentzia gehiena daukana, ze ez dago beste eraikin publikorik holan komuna hainbeste denboran zabalik daukana, eta gainera merendero bat daukagu inguruan, ba, bueno, ba, Montsaratzen jartzea proposatzen dugu. La enmienda número 13 se refiere a los aseos públicos. Es un punto que se recoge en el plan de acción de Abadiño de Lagunkoia, plan libre, en el cual se propone ubicar aseos en Astola, en Zelaieta, en Traña y en Monsaraz. Dice que los aseos públicos son una necesidad básica, pero que es una necesidad que no se está atendiendo. Cada aseo valdría 45.000 euros y entiende que todos a la vez quizá no se podrían instalar. Por ello proponen que se inicie un proceso por fases, a partir del año que viene, instalando el primero en la zona de Monsaraz. Bai, 14garrena da Mendiolako frontoiko lurzorua, bueno, hobetzeko partida txiki bat izango zen, 5.000 euro. Bueno, azken finean, batez ere pandemia egoera honetan, ba, erabilpena eta asko hazi da, eta bueno, ba, ikusi da, ba, jendeak erabiltzen dauela. Eta lurra oso arriskutsu dago, eta orduan, bueno, ba, uste dugu, ba, segurtasunagatik edo, eta gainera dan diru kantitatagatik, ba, oso egingarria dela, eta hori da proposatzen duguna. La enmienda 14 se refiere al suelo, al firme del frontón de Mendiola, para el cual se solicitan una partida de 5.000 euros para repararlo y ponerlo en condiciones. Dice que es una infraestructura que durante la pandemia se ha utilizado mucho y que el costo de su arreglo es tan ínfimo que propone que se asuma. Vale, 16garren puntuan, bueno, egiten diogu apur bat, aipamena, herriko komertzioari, ezta? Herriko komertzioari, ostalaritzari, bueno, ba, uste dugu beharrezkoa dela Aurrera pausoak ematea, Abadiñon bizi, Abadiñon erosi deitu diogu dinamikari, beste izen bat hartu ahal du, baina, bueno, ba, badaukagu elikadura plan bat, hemen udaletxe honetan aprobatuta daukaguna, tokiko ekonomia, ba, bultzatzearen bidean, ba, uste dugu badaukagula erronka bat, ez? Ba, egoera honetara apur bat adaptatzea, gure herriko merkataritza. Eta horrek behar du, ba, bueno, herramienta digitalak eta abar, eta beraiek esaten digutenaren arabera gainera, jasotzen duten 9.000 euroko diru laguntzarekin bakarrik, ba, ez da nahikoa, horrelako gauzak martxan jartzeko beharrezkoa da aportazio handiagoa, eta guk, ba, 27.000 euroko, funts bat sortzea proposatzen dugu. La enmienda 16 se refiere al comercio local. Dice que proponen seguir avanzando en la dinámica Baño, Bizi, Baño de Rossi, comprar vivienda en Abadiño. Dice que hay un plan de alimentación que ya está aprobado. Y el reto es, sería y que un plan de alimentación que impulsa, destinado a impulsar la economía local. El reto sería adaptarse a los desafíos que vendrán y que vienen, y para ello es necesaria la utilización de herramientas digitales y, en concreto, abrir un portal digital. Y que con soluciones de 9.000 euros no es suficiente. Por ello solicitan que la partida se eleve a de 27.000 euros. Vale, bueno, gero 17. puntuan proposatzen dugu Abadiñorako enplegu plan bat egitea. Badakigu eskualde mailan mankomunitate mailan egiten direla, enplegu plana, baina uste dugu, herri bezala, ba, bueno, ba, gure, herriarentzako be bai, ba, apur bat gure herriko behar izanak bera zehatzago batean edo jasoz eta inbertsio handiagoa eginez, ba, enplegu plana diseinatu ahal dela eta aldi berean, ba, egikaritu igual, ezta? Eta uste dugu enplegu plan horretan, ba, hartu behar dela kontuan, industria ere bai, ezta? Gure herrian dugun industria, baina ere bai noski, herriko komertzioak eta ostalaritza. Eta, bueno, ba, apur bat aztertu non, eman ahal diren laguntza horiek, eta plan bat, egin eta garatu. La enmienda 17 se refiere, proponen en ella, realizar un plan de empleo para Abadiño. Dice que hay planes de empleo a nivel comarcal, a nivel de la comunidad, pero ellos quieren que se elabore uno más ajustado a la realidad del municipio para detectar mejor las necesidades y las soluciones, y sería un plan en el que se incluiría las necesidades en industria, comercio, hostelería, etcétera. Vale, 18. puntuan, berton bertokoa dinamikari, egiten digu erreferentzia, eta hemen, gogoratu behar dugu, urte honetan bertan, 2021ko ekainean, aprobatu genuela mozio bat, berton bertokoa dinamikarena, eta ildo horretan proposatzen duguna da, apirilaren 1 aurrera, ba, pertsona bat kontratatzea udal bezala, gure herrian Abadiñon, berton bertokoa dinamika egikaritzeko. Hau da, bertako produktuak eta erosteko, autonomia maila bat izango dugu, herriek, eskolek eta udaletxeek, eta claro, ba, hori garatzeko edo hori gestionatzeko, ba, pertsona bat beharko zen. Orduan proposatzen duguna da pertsona hori kontratatu ahal izateko eta gure sukaldeetan benetan bertako produktuak sukaldatzeko, ba, diru partida bat proposatzen dugu, 40.000 eurokoa. La enmienda número 18 se refiere a la iniciativa Berton Bertokoa. Dice que en junio de este año se aprobó una moción referida a esta iniciativa, y lo que solicitan es que, ya que para llevarla a cabo, sería necesario la existencia de una persona encargada de desarrollar el plan, ya que existe, el ayuntamiento tendrá una autonomía para adquirir productos locales, pues una persona encargada de gestionar ese aspecto, sería necesario. Y para ello, piden se habilite una partida de 40.000 euros. Vale, 19. Proposamena da, Bueno, oraingo hiru proposamenak datozenak dira herriko elkarte desberdinei diru laguntzak emateko. Lehenengo kasuan proposatzen dugu Kale Katuak elkartearentzako diru laguntza bat, 6.000 eurotakoa, Abadiñoko udaletxeko aurrekontuetan diru laguntza nominatibo horietan ez dago euro bakar bat ere ez elkarteentzako. Talde honek osatuta dagoen talde bat da, proiektu bat aurkeztuta dauka udaletxe honetan bertan, eta hor helburuetako nagusienetakoak izango ziren, ez? Katuen koloniak identifikatuta izatea, jarraipena egitea, esterilizatzea behar denean, noski nola ez, Abadiñoko udalarekin elkarlanean, eta horrek suposatzen duena da prebentzio bat, ez da, herri mailan. Gaur egun martxan ari dira, funtzionatzen ari dira, eta uste dugu tristea dela beraien dirutik ordaindu behar izatea materiala, txabolak eta egiteko, janaria, eta hori guztia, ezta? Kontutan izan behar dugu aurten 50.000 euro gastatu dituela udalak, animaliak, kale animaliak eta jasotzen eta esterilizatzen eta tratamendua emoten. Kontutan izan behar dugu gainera kontratu horretan hainbat gauza ez direla betetzen, ematen du hemendik aurrera, funtzionamendua hobetuko dela, baina orain arte nahiko, jarraipen gutxi egon da, eta ez dago kontrolik, eta inolako problemarik gabe ordaindu izan dira hainbat faktura, baina aldiz daukagunan herrian, elkarte bat, era bolondresan dagoena lanean, eta azkenean epe luzera begira honek ekarriko duena izango da udalarentzako dirua aurreztea, azken finean koloniak identifikatuta ditugunean, jarraipena egiten dugunean eta esterilizazioak sasoian egiten ditugunean, horrek ekartzen duena da, kale katu gutxiago egotea. Aldiz hori ez badugu egiten, orduan gero, katu gehiago egongo direnez, esterilizazioetan diru gehiago gastatuko dugu. Orduan, ez bakarrik ikuspuntu etiko batetik baizik eta ikuspuntu ekonomiko batetik ere bai, Abadiñoko udalarentzako da, egin ahal duen inbertsiorik onenetarikoa, 6.000 euro horiek, elkarte hori ematea. 6.000 euro horrek izango ziren lehenengo urtean, hasierako material hori ipintzeko, hurrengo urtetan diru laguntza gutxiago izango zen, eta guk hori planteatzen dugu. La enmienda 19 se refiere a, bueno, refiere que las tres que va a mencionar a continuación se refieren a subvenciones o ayudas a diferentes grupos del pueblo. El primero sería el de Kale Katuak, que es una organización que se ha constituido en el pueblo, formada por voluntarios que se dedican a identificar las colonias de gatos callejeros que existen en el pueblo, que han presentado un proyecto al ayuntamiento y que están realizando labores de seguimiento y de prevención. Es un grupo que se gasta de lo, el, por, por, en estos momentos está apostando sus propios gastos de su bolsillo. Dice que es una situación triste que tenga que ser así. Dice que el ayuntamiento en estos momentos lleva gastados 50.000 euros en labores de recogida y esterilización de animales callejeros, y dice que esta es una labor que podrían desarrollar en grupos de este tipo, en los que se une un doble potencial beneficio para el ayuntamiento. Por una parte, que se alivia el sufrimiento de los animales, y por otra podría suponer un ahorro para el ayuntamiento, ya que a menor población de gatos, pues menor necesidad de esterilización y menor gasto en esas tareas. Por eso se solicita que se habilite una partida para que puedan desarrollar su labor. Perdón, y también ha citado el hecho de que el ayuntamiento, en la situación actual, lo que se ha mantenido hasta ahora, con el servicio que tenía contratado para la recogida de animales, pues era un servicio que no tenía seguimiento, no tenía mucho control, tenía algunos problemas a la hora de verificar las facturas, etcétera. Que es una situación que confía en que se solucionará a partir de ahora. Vale. Hogeigarren proposamenean, sortu da herrian, orain dela gitxi, FIFA eta dena daukate ja, onartzen taldea, udaletxean ere bai, eginda daukate eskaera eta guztia. Talde hau, bueno, apur bat dedikatuko da yoga, mindfulness eta, bueno, oro har, ba, ez dakit, pertsonen barne mailako oreka edo autoezagutzak eta lantzen. Ez du irabazi asmorik, hau da, ba, beste edozein elkarte moduko bat da. Ikusten dugu herrian baduela interesa jarduera honek, lehen udalak berak egiten zituen yoga tailerrak eta abar, gero geroztik, orain dela urte batzuk ez da emoten. Orain dela 2-3 urte berriro hasi izan buteatzeko, ba, lokaletan, eman izan ziren horrelako hainbat, bueno, ba, kurtso eta abar, eta nahiko harreman ona izan zuena, eta, bueno, ba, eskatzen dutena da, ba, bueno, ba, holan jenteari, zabaldutako, ba, bueno, kurtsilloak edo lanketak egiteko, ba, behar duten diru kopuru bat, 2300 euro urte guztiarentzako. Ba, uste dugu, ba, hainbat laguntza nominatibo dauden moduan, ba, uste dugu honek badaukala zentzuna ere izatea, ezta? La enmienda también se refiere a un grupo que se ha constituido recientemente en el pueblo, que se llama Onartzen. Es una asociación con CIF propio que se dedica a trabajar cuestiones en el ámbito del yoga, mindfulness y en general, cuestiones relacionadas con el equilibrio interior de las personas. Dice que es un grupo que no tiene ánimo de lucro, que ha desarrollado algunas actividades anteriormente y para el cual solicita una aplicación de una partida de 2.300 euros. Bai, hogeita batgarrena, bueno, partida txiki bat, 500.000 euro, hurrengo urtean Abadiñoko udaletxeko OPEak gestionatzeko. Baditugu aurten, bueno, uste dugu abenduako 31 baino lehen alkateak dekretua sinatuko duela, baina, bueno, hor baditugu lanpostu batzuk, 3 lanpostu, OPE bidez, ba, bueno, aprobisionatu behar direnak, eta, bueno, eta baita ere, estabilizaziorako eta beste OPE batzuk egingo dira, hemendik eta 2, 3, 4 urte barru begira, eta horrek lanketa bat eskatzen du, eta uste dugu, bueno, ba, diru partida txiki bat habilitatzea hori kudeatzeko, ba, beharrezkoa dela. La enmienda 21 se refiere a las OPEs que pueda convocar el ayuntamiento. Solicita la habilitación de una partida de 5.000 euros, diciendo que hay 3 puestos de trabajo que se van a cubrir en breve a través de OPEs y se prevé también la realización de otras OPEs de estabilización en el futuro. Y para la realización de todos esos procesos consideran conveniente la existencia de una partida para facilitar la gestión de esos procesos, de la partida de 5.000 euros. Vale, bi gauza, bi zenbaki txarto esan dodaz, EPEa kudeatzeko 5.000 izan beharren 6.000 euro die, eta onartzen, elkartearentzako 2.300 euro beharren 2.600. Horrek biak txarto esan dodaz, baina bueno. La partida que se solicitaba para Onartzen es de 2.600, eta bigarrena esan dut, eta beste aurreko? Bientzako 6.000. Y para la OPE 6.000 euros. Bueno, las cifras correctas de las partidas. Vale, bueno, 22. proposamena, gurasoentzako eskolak emateko partida bat sortzea da, 5.000 eurokoa. Azken finean, bueno, ba, herriko haur eta gazteen gurasoei begira formakuntza, programa bat sortzeko da. Lehen ere bai, antzina egiten ziren, eta uste dugu gaur egun, ba, bueno, herrian ikusten ditugun gauza direla eta gaur egun, dauden, ba, batez ere sare sozialei lotutako gauza berriak eta abar, ba, uste dugu importantea dela gurasoak ere bai apur bat, formatuta egotea, ba, guzti horrek, ekarri ahal duen aurrean, ekarri ahal duenaren aurrean, ezta? Orduan, ba, guraso eskolentzako 5.000 euroko partida proposatzen dugu. La enmienda 22 se refiere a las escuelas para padres y madres. Sería el programa de formación para padres y madres, de forma que adquieran instrumentos para hacer frente a la nueva realidad, a los problemas que surgen por diferentes razones, el frente a las redes, de internet, etcétera. Es una labor de formación que antes se realizaba y piden que se apliquen 500 euros, 5.000 euros para que se haga. 23. proposamena da Muntzaratz, auzo elkarteari diru laguntza, 40.000 eurora, igotzeko. Gaur egun proposatzen da 20.000 euro bideratzea, guk proposatzen duguna da bikoitza bideratzea, 40.000 euro. Zergatik? Bueno, ba, eurek agertu dutelako asmoa, ba, iraileko jaietatik haratago urtean zehar, ba, Muteatza auzoan, ba, hainbat eta ekintza eramateko aurrera. Uste dugu, ba, gauza pozgarri bat dala, egotea auzo elkarte bat auzoari bizitasuna eman nahi diona. Ikusten dugulako, ba, Muntxaratz askotan, bueno, ba, nahiko hilda edo egon daitekela. Orduan, ba, auzoa suspertzeko, ba, 40.000 euro, bueno, igual incluso gehiago ere bai eman ahalko ziren, baina uste dugu 20.000 eurorekin bai, jai batzuk eramateko aurrera eta urte guztiko, ekintzak eramateko aurrera oso murritz, geratzen dela 20.000 eurorekin. Kontuan izan da, zelaietan San Blasetan 100.000 euro proposatzen direla, San Rokasetako 60.000, Makinako jaietarako 60.000 euro. Orduan, bueno, Muntxaratz auzorako ikusita urtean zehar, igual daudela gabezi batzuk, ez? Ba, gauza gehienak, zelaietan egon batinan egiten direlako, ba, bueno, ba, 40.000 euro proposatzen dugu zenbatua. La enmienda 23 se refiere a una solicitud para que se aumente la partida a la Asociación de Vecinos de Muncharraz de 20.000 a 40.000 euros. Dice que esta asociación se compromete a organizar y dinamizar no solamente las fiestas del barrio, sino actividades a lo largo de todos los años. Dice que es algo positivo y motivo de alegría que haya una asociación, o que en ese barrio exista esa asociación que tenga esa capacidad de dinamizar, el potencial para dinamizar el barrio. Dice que la ayuda prevista o la subvención prevista en los presupuestos de 20.000 euros sería probablemente insuficiente para organizar las fiestas del barrio y para realizar actividades a lo largo de todo el año. Luego ha establecido comparaciones con las ayudas que se conceden a otros barrios en el barrio. Vale, 24. eta 25. partidak, hemen nahi dut jatorria azaltzea. Guk proposatzen dugu bi partidu hauetan 40.000 euro gastatzea eta diru iturria izatea, Abadiñoko udalak AES-tako, Ayudas de Emergencia Sozialetarako destinatzen duen dirua dedikatzea. Zergatik? Uste dugulako ez dela dedikatu behar ayudas de emergencia sozialetarako dirurik? Ez da horregatik. Horretarako badaukagu mankomunitatea eta badaukagu ere bai, udalak, beharrezko balu, ba, kreditu globala edo beharrezkoa. Zer gertatzen da? Azkenengo bi urteetan, bueno, ba, ikusi dudala, exekuzio maila partida horrena, eta iaz 40.000 euro horretatik bakarrik 2.000 euro erabili zirela, eta aurten 40.000 eurotik 0 euro erabili direla. Orduan, formato horretan, ipinita, ematen du, argi ikusten da, ez dela eraginkorra izaten ari. Noski eskatzen dugu beharrezkoak diren, ba, emergentzia sozialetarako diru horrek ematea, kreditu globala daukagulako soberan horretarako, beharrezko balitz ematea, baina diru hori, gero remanentera joateko urtez urte, eskatzen duguna, bueno, ba, perspektiba sozialarekin zerikusia daukaten, bi partida sortzea. Batetik, gaur egun zoritxarrez, ba, bueno, ba, bizikidetza arazoak edo ematen ari dira, bueno, ba, adin tarte batzuen arteko, gazteekin, denbora daramagu behar izanak, daudela esaten. Uste dugu, ba, udaletik ematen ari zaion tratamentua ez dela nahikoa izaten ari. Uste dugu ez dela jartzen ari bitarteko nahikorik, eta betidanik eskatu duguna izan da, bueno, kale hezitzaile baten figura, edo deitu nahi duzun moduan, baina, bueno, era horretako pertsona bat egotea herrian lanketa hori egiten. Irailean, uste dut irailean izan zala, eskolekin eta guraso elkarteekin eta partidu politikoekin egin zen bileran hor geratu zen koordinatzaile moduko bat egongo zela eta abar, baina ez dago inolako partidorik ere horretarako aurrekontuetan. Orduan, eh? Plan bat egingo zela. Bai, plan bat egingo zela eta abar, baina planaz aparte behar da benetan jentea horretara dedikatu behar da. Behar dena da dirua ipintzea hor. Eta guk eskatzen duguna da parte bat horretara dedikatzea, 24ean, eta 25ean ere bai, proposatzen duguna da, ba, herriko gune arriskutsu eta ez irisgarrien mapeo egitea, eta hemen ere bai, hirugarren berdintasun planan aipatzen da, eta izan ditugun formakuntzetan ere aipatu da, ezta? Orduan uste dugu 40.000 euro horrek erabiltzen ez direnak, ba, ondo egongo zala bi gauza horietan erabiltzea. Las enmiendas 23 y 24 tienen en común que los fondos que solicitan con ellas provendrían de las ayudas de emergencia social. Precisa que eso no significa que estén en contra de los gastos contemplados en esas ayudas, sino simplemente que tienen en cuenta el hecho de que en los dos últimos años las partidas asignadas a estas ayudas de emergencia social, el nivel de ejecución ha sido mínimo. Un año fue de una partida de 40.000 euros, se ejecutaron 2.000 y el año siguiente de 30.000 todavía no se ejecutaron 1.000 euros. Piden por ello que se sigan concediendo las ayudas de emergencia social, pero la cantidad que quede como remanente de ellas se destine a los objetos de las dos enmiendas que proponen. La enmienda 24 se refiere a ayuda a las acciones que deberían de tomarse para abordar y evitar los problemas de convivencia que se han detectado en el pueblo. El ayuntamiento no ha tomado medidas para atender esta situación. Se celebraron reuniones entre ayuntamiento, escuelas y otros agentes para hablar de esta cuestión y se evocó la posibilidad de contratar a una figura que era una especie de coordinador. Ellos lo que solicitan es que se cree la figura del educador de calle, pero queda el obstáculo de que no hay una partida para contratarlo. Entonces solicitan por ello que a través de esta enmienda parte de la dotación de las ayudas de emergencia social se utilicen para este fin. Y el segundo objetivo sería un objetivo recogido en el tercer plan de igualdad, que sería elaboración de un mapeo de zonas peligrosas y accesibles del municipio. Esas serían Inaccesibles, está. Inaccesibles. Y esas serían las dos enmiendas 24 y 25. Vale, 26garrena izango zen, zuek planteatzen duzue, murrizteko, gaur egun txakurrak, dauden partzela horretan, bueno, hori saltzea, etxe bizitzak egiteko, gu ez gaude horrekin ados. Zergatik? Bueno, lehenengo eta behin, etxe bizitza berriak egiten ari direlako hor bertan, hor inguruan, eta oraindik bloke bat eraikitzen ari da eta beste oraindik blokea egiten ari ez dira. Herriko plan generala, orain egiten ari gara, eta itxaron gabe herriko plan general horren ondorioei ja ari gara, solar bat saltzen, ez dakigu esaten de zertarako izango dena. Ez dago etxe bizitza politika baten baitan eginda, lehen Iñakik oso ondo adierazi duen moduan finantziazio iturri bezala agertzen da, baina horrela diru bilketa soil bat bezala. Prezioa merkatu librekoa da, eta adibidez etxe bizitza politika baten baitan, beste solarrarekin egin nahi zen bezala, hor bai utzi zitzaion Eusko Jaurlaritzari lurra, etxe bizitza soziala egiteko, alokairura bideratzeko eta abar, eta holan askoz ere merkeagoak izango ziren erabiltzaileentzako. Guk askoz ere hobeto ikusten dugu era horretako formulazio bat, terrenoa saldu beharrean baino. Eta ez gaude ados, prozedura horrekin eta espirituarekin, ezta? Eta gainera uste dut, ez dakit oso erreala izango den datorren urtean lur hori saltzea. Aparte, kontabilidade aldetik. La enmienda 26 se refiere a la venta de terrenos en la zona funcional prevista por el equipo de gobierno, sobre la cual ellos están en contra, decididamente, por varias razones que han nombrado. Ya se están construyendo casas en esa zona, en bloques incluso está sin construir. Estamos en fase de elaboración del plan general. Esta venta y la construcción ulterior no está integrada dentro de una política de vivienda. El precio de las viviendas resultantes sería un precio libre y ellos están a favor de fomentar una política de vivienda social y finalmente cree que no es real la previsión de que se ejecute esta venta el año venidero. Eta azken emendakin moduan proposatzen duguna da, ez dauka lotura zuzena aurrekontuekin, baina bai, daukagun erremanente apurrarekin, izan ere aurten urtarrilaren batean 5 milioiko erremanentea bagenuen ere, urte honetan 5 milioitik 4.500.000 euro finikitatu ditugu 11 hilabetetan. Orduan geratzen zaizkigu 450.000 euro bakarrik gure hutsan, baina hala ere uste dut kapazak izango ginatekeela orain esango duen obra hau ordaintzeko, hurrengo urtean likidazioa egin eta erremanentea berriro erabili ahal denean. Eta da, zoritxarrez, hor, Astolako zubian, Abaño joateko zubi horretan, Arrankurriko zonaldetik datozen, ur zikinak, saneamendu urak, errekara, isurtzen aritu izan dira urtetan zehar. Nik pertsonalki nahiko pelmada eman dut udaletxean, identifikatzeko zein zen jatorria, eta kasu honetan, zuekin baino ez da izan, esan, emaitza hobea izan dut, eta kasu gehiago egin didate, eta, identifikatu da, non den jatorria, ez da? Eta orduan, esan dena da, egin behar dela obra zibil bat, saneamenduko, ur horiek, Arrankurriko eta, kiroldegi pribatuko rotonda horretatik errekara ekartzeko, tuberia bat aurre egin behar da, obra zibil bat egin behar da, saneamenduko ur horiek kanalizatzeko eta ez botatzeko Astolako, errekara, ezta? Orduan, horrek 50.000, 60.000 euro balioko dituela, esan didate teknikariek, eta proposatzen dugu konpromiso hartzea hurrengo urteko erremanentearekin, obra hori egiteko. Eta ez isurtzeko, ur zikinak errekara. La enmienda 27, dice que comienza diciendo que con el remanente que queda al día de hoy de 250.000 euros, de los 5 millones que existen, iniciales en el mes de enero, solicita, primero constata el hecho de que, durante muchos años, se ha producido vertido de aguas, fecales o sucias, en la zona de Puente de la Estola y Zuribarri. Es un asunto que del cual él ha hecho seguimiento durante mucho tiempo, de forma intensa, y que, al final ha podido, tratando de descubrir cuál era el origen de los vertidos, que al final ha podido conseguir esa información o ese dato, y, finalmente, se ha determinado que hace falta, realizar una obra civil para, detener esos vertidos. Y para la realización de esa obra civil se requiere una partida de 500.000 euros. Zer? Zenbat diru? 50.000. 50.000 euros. Esa sería la enmienda 27. Bai, listo. Orduan, eskerrik asko. Vale, Javi, Vale. ¿quieres comentar algo sobre Vale, este sí. asunto? Bueno, una vez más, EH Bildu presenta estas enmiendas. Estos temas, ya se han ido trabajando en las diferentes comisiones de Hacienda. Cualquier propuesta de las que aquí indican se puede trabajar en cualquier comisión, ya sea de urbanismo o de cualquier otra índole. Se han ido contestando a las peticiones, pero un año más se vuelven a traer. No entendemos el motivo de que se vuelvan a presentar, cuando he comentado que ya se han tratado y cualquier tema, cualquier propuesta, se puede tratar en cualquier comisión. Y muchas de estas propuestas ya se están trabajando desde el equipo de gobierno, aunque luego las traéis aquí y las vendéis como vuestras. Se comentan cosas, que a veces chirrían y demás, y bueno, a vosotros es como que, bueno, que nos tomamos muy en serio la educación y seguridad de los niños y niñas. Nosotros también, como equipo de gobierno, nos tomamos, se hacen inversiones constantes en los centros escolares y nuestro compromiso es que se siga haciendo, por supuesto, que nos tomamos muy en serio. Se ha presentado aquí el plan de acción de Abadiño Lagunkoia. Nosotros conocemos perfectamente este plan. El equipo de gobierno, junto con los miembros de Abadiño Lagunkoia, con el equipo técnico de este ayuntamiento, ha elaborado este plan de acción, este plan de propuestas para llevar a cabo. Vosotros habláis de Abadiño Lagunkoia, nosotros trabajamos codo a codo con Abadiño Lagunkoia para sacar y para poder llevar a cabo, en la medida de nuestras posibilidades, las actuaciones que se llevan a cabo en este plan de acción. Luego, el tema de ayudas de emergencia social. Las ayudas de emergencia social son mancomunadas, pero hay una partida dedicada a 40.000 euros. Es verdad que este año no se han utilizado, pero sí que se contemplan, se vuelven a contemplar, porque en caso ha habido años que se han tenido que utilizar y son siempre los técnicos los que proponen estas ayudas y están supervisadas por los técnicos, y por eso hay que contemplarlas. Y luego, para finalizar, hay un aspecto muy social, que es las viviendas de protección oficial. Con eso termino. Por lo tanto, nosotros vamos a rechazar estas enmiendas. Desde el Grupo Independiente de Abadiño, Abadiñoko Independiente. Eskerrik asko, Javi. Bueno, desde el grupo municipal EAJ PNV, bueno, guk garbi dekogu lan asko dekogu aurretik. Gobernu taldetik nik uste dut oposiziotik egin diren proposamen guztiak aztertu doguzela. Batzuk bueno, ba, aurrekontu hauetan sartu dugu, beste batzuk ez. A ber, gure konpromisoa da emendakin guzti hauek be bai, ba, aztertzea eta batzuk urtien zier, datorren urtien zier, ba, seguru nau aurrera eramango duguzela. Danak ez dugu aurrera eramango, baina batzuk bai. Beti ere aztertute eta ikusita zeintzu diren baliabideak ekonomikuek eta gauzak seriotasun batez eta azterketa sakonago bat egin eta gero. Eta gu horretan gauz. Aurrekontu hauek egiterako orduan guk gure agintaldi plana hartu dugu eta hortik hartu dugu, ba, proposatutakoak, planean aurkeztutakoak, gizarteari ja aurkeztutakoak eta jakinekoak. Eta, bueno, decía que, bueno, por nuestra parte es evidente que tenemos mucho trabajo por delante. A mí personalmente sí que me gustaría que siguiéramos trabajando más mirando a la ciudadanía y menos en intereses propios. Estoy convencido de que desde el equipo de gobierno hemos estado analizando todas las propuestas que han llegado desde la oposición. Habrá algunas que, y hay, de hecho, algunas que las hemos incluido en los presupuestos del 2022 y otras no. Pero bueno, habéis traído otras enmiendas, otras propuestas desde el equipo de gobierno, las vamos a analizar. De hecho, como decía Javi, estamos en distintas comisiones analizando y trabajando estos asuntos. En toda tu intervención decías, Mikel, en las enmiendas las cantidades de dinero a sumar, en cambio no decías de dónde se quitaban, pero bueno, ahí en los dos últimos sí que has comentado, pero bueno, en el resto no. Pero sí, bueno, al principio, ¿eh? Vale. Pero bueno, es un tema importante, no solo sumar, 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 para sumar hay que restar, bueno, sin más, es un apunte, sin más. Sí, en la intervención inicial he dicho los 900.000 euros de qué partidas grandes vienen. Vale. Pero bueno, y el documento es público y está la prensa, quiero decir, vale, sí, no estamos escondiendo nada. No, yo lo que quiero vamos decir, a publicar en nuestra revista muy también. bien, sí, me parece muy bien. No el mensaje que quiero trasladar es que nosotros desde el equipo de gobierno sí que vamos a analizar estas y otras propuestas que nos lleguen y las que nos parezcan interesantes, pues las vamos a sacar para adelante. Si creemos que son buenas para Abadiño, ¿cómo no lo vamos a sacar? Pero siempre haciendo un trabajo previo y un análisis previo, exhaustivo y serio. Y sin tantos populismos. Vale, bueno, yo por acabar un poco pa... Eta ja bukatuko dugu, eh? Gure duzu esan, bai, esan, eta ja bozkaketara pasatuko. Bai, bakarrik bukatzeko un poco, después de vuestras intervenciones, bueno, aquí parece que en general, no solo en esta ocasión, sino en general, lo que propone el equipo de gobierno es todo está serio y es lo normal, y lo que proponemos desde en este caso EH Bildu es de todo tipo, demagogia, populismo, postureo, etcétera, etcétera, ¿no? Nosotros con nuestro trabajo diario, creo que se está viendo en todos los plenos y en todas las comisiones, y estas enmiendas son totalmente Bien trabajadas, específicas y concretas. O sea, con un trabajo, pues creo que igual más importante que el propio trabajo del equipo de gobierno en los presupuestos, porque vemos muchas eficiencias. Aquí se habla de que se puede trabajar cualquier cosa. A ver, estamos hablando de unos presupuestos, que unos presupuestos es las partidas que habilitamos para hacer unos gastos. Que esto no es ya hablaremos luego ya si eso. O sea, eso es ser serio. Ser serio es, cuando estamos haciendo unos presupuestos, saber de qué estamos hablando, definir las cosas y poner los proyectos encima de la mesa. Serio no es poner proyectos y estudios, pum, una partida así grande que no sabes bien ni lo que queremos. Crédito global del alcalde, 150.000, así. Otros eventos. Mikel, seriedad y datos son los que tienes que tener. Y solo me voy a referir al último punto, al saneamiento de Arrancurri y tal. Ese dato que tú propones de 50.000, con eso no empieza ni la obra. Eso me ha dicho, vale, a mí un técnico de este ayuntamiento. Sí. Si me lo ha dicho mal, pues me lo ha dicho mal. Entonces, y no tengo ningún si problema. vas a hablar de concreción, concreta, si tanto sabes, demuestra que sabes. Bien. No son 50.000. Yo he dicho lo que me ha dicho un técnico del ayuntamiento. Está muy lejos de la realidad, son 137.000 euros. Eso que cuesta. Y vale, que tendremos que poner el año que viene cuando podamos. Vale, bien. Pero hablas de concreción y luego te quedas muy lejos de las partidas. Bien, bueno, si quieres hablamos de las piscinas, de la concreción que tenéis. Hablamos de lo que tú quieras. 500.000 euros de gasto para el año que viene cuando no pero se hablas de 50.000, son 137.000. Pues habla con propiedad. Y si yo no, estoy hablando con propiedad y mi propiedad es la que me dice una persona que es técnica de este ayuntamiento. Entonces, pues si no me puedo fiar de la palabra de una persona técnica del ayuntamiento, pues no me fiaré. Pero bueno, si como referencia, si es mentira, pues es mentira. Y así a ti si te da un dato y a mí otro, pues así estamos. Pero bueno, sí, aquí lo que se ha dicho es que se puede ir trabajando. Yo te digo que lo serio es poner aquí las partidas presupuestarias en el presupuesto. Estas propuestas que están aquí y unas cuantas más ya se trasladaron al equipo de gobierno hace casi un mes. La mayoría de ellas no se ha contestado el por qué. Entonces, si no se contesta a las comisiones, como decís vosotros, entonces, pues tú me vas a decir dónde se van a contestar. Y nosotros pensamos que esta es la mejor aportación al pueblo de Abadiño, traer estas propuestas concretas que ya hemos dicho, que vienen de planes que el propio ayuntamiento ha aprobado, que vienen de las agrupaciones de Abadiño, que vienen de la gente de Abadiño, y las cosas son claras. Nosotros hemos dado los argumentos que se necesita, cuándo y por qué, y de dónde viene el dinero. Ya está, vale. Yo creo que ha quedado claro cada grupo municipal lo que expone, sí, lo que trae a este pleno, y ahora mismo pues vamos a votar las enmiendas. Perfecto, en su totalidad. Entonces, pues nada, pasamos a la votación de las enmiendas propuestas. Siempre dando lecciones de trabajo. Bueno, pues sí, vamos a pasar a la votación de las, nosotros los que más trabajan. De las enmiendas del grupo municipal de Bildu. ¿Votos a favor de las enmiendas? ¿Votos en contra a las enmiendas de Bildu? Bale, eta orain ondoren, ba, 2022ko aurrekontu eta aurrekontu plantilla onarpenera pasatuko gara. Ahora vamos a votar los presupuestos del 2022 traídos aquí y explicados por Iñaki, y de la plantilla presupuestaria. Aldeko botoak, 2020. Nik ez dut esplikau zuen aurrekontuen gainean zelako irakurketa daukagun ez dugu esan. Guk proposatu dugu emendakin batzuk. Eta orain hitz egingo dugu, emendakinak egin ondoren geratzen da aurrekontu bat. Eta aurrekontu horren gainean hitz egiten dugu. Gu ez gara etorri bakarrik hitz egitera gure emendakinen gainean. Gu etorriko gara hitz egiten guk proposatzen ditugun emendakinak, baina baita ere udal gobernuak proposatu duen aurrekontuaren gainean. Eta lehengo urte, eta normala, osea, oso falta ezin izan egitea berba aurrekontuen gainean. Irakurketa bat, behintzat. Aurrekontuen gainean egin duzu berba zuen emendakinekin. Baina ez dugu egin berba orokortasun Has hablado sobre el presupuesto del 2022 traído por el equipo. Yo he hablado solo sobre mis propuestas. Con tus propuestas de enmiendas. Ya queda claro, yo creo que has tenido una intervención bastante extensa y has explicado bien la postura que defendéis. Yo explico mis enmiendas. Eso, en cualquier parlamento, ayuntamiento vas, hay una fase que son aportaciones o enmiendas, vale, quedan aceptadas estas o las otras o ninguna, vale. Ahora, el presupuesto que queda después de esto es, queda esto. ¿Qué piensas sobre lo que queda? Pues ahora diré lo que pienso yo sobre los presupuestos. Yo hablo solo sobre mis propuestas, no hablo sobre el presupuesto. Creo que eso, además no va a decir muchas cosas, pero no creo que se trate del tiempo. No sé, cobramos 60 euros cada uno aquí hoy. Pues que cada vez me ratifico más en lo que he dicho antes, en el populismo, en el ¿Cómo que es populismo? Aurrera, hablar sobre aurrera. Argumentuek emoten ez da populismo, da eskubide bat dekogune, talde politiko moduen. Aurrera, aurrera, venga. Ordue luze Bai, ez baina, bueno, danok hemen gauz, gauzenerako, eta listo, erlijio hobetzeko, eta hemen gara. Listo, orduen, Aurrera, bai, guztiz, aurrera, berdina eskatzen dugu, eh? Bai, zuek egizten zu berbetan gure duzuna edo ez duzue, ba, gure, Nik uste dut, nire partez be bai ixten dala, talde guztiek eta zaben ezetz, ba, bueno, ba, eskubide daukagu. Aurrera. Nik ulertu dut, zuen emendakinekin, ja aurrekontuen, zuen iritzia jaso dugula. Holan ez bada izen, ba aurrera. Horrek izan du gure proposamenak, oin zuen aurrekontuen inguruko gure irakurketa izan dugu. Aurrera. Bai, bueno, ikusten dugu, eukin dugula aukera bat, aurrekontuak hobetzeko, gure emendakinekin hori izango gure asmoa, ba, benetan, behar herriko, gure ustez behintzat, herriko gaur egungo behar izanei eta perspektiba luzearekin, bueno, aportazioak egitea, eta hortaz, ba, noski, ba, gabezi horrek izan da, ba, uste dugu, aurrekontu proiektu honek, ba, bueno, ba, mejoratzeko margen handia daukala, ezta? Uste dugu herritarren oinarrizko behar izan asko ez direla betetzen, eta lehen esan ditugu zeintzuk diren. Guk egindako ekarpenetatik, bueno, ulertzen duguna da, onartu direla energia eta basogintza plana, bidegorri sarea eta Txanportako kontsulta handitu eta lekualdetzako proposamenak. Eta bueno, hori, ba, gauza positiboa da, azken finean, guk proposamen horrek egin dituen hasieran eta bueno, esan zen udal gobernutik horrek kontenplatuko zirela, eta bueno, partida batzuk espezifikatu ziren eta hori gauza positiboa da. Jarraitzen dugu diru laguntza nominatiboekin, uste dut inoiz baino kopururik handia daukagula diru laguntza nominatiboetan, diru laguntza nominatiboak, erabat subjetiboak dira. Azken finean, ba, bueno, udal gobernuak erabakitzen du zein eman zer berak uste duelako, eta ez kriterio objektibotan oinarrituta. Ez daukagu diru laguntzen plan estrategiko eguneraturik, eta kontu hartzailetzatik hori aipatu da azken urteetan. Orduan, nahi baldin badugu, era horretan funtzionatu, subjektibotasunean oinarrituta, ba gurekin ez kontatu, kasu honetan. Jarraitzen dugu etxeko lanak egin gabe. Eta bueno, uste dugu, edo ez dugu ikusten, ba, herri proiektu bat dagoenik, aurrekontu honen atzean. Hain baditugu hainbat, plan, hainbat dokumentu aprobatuta, beste batzuk gure iritzia dira, baina hitz egiten ari naiz, ba, tokiko ekonomia eta eskualdeko elikadura planari buruz, turismo estrategiari buruz, herriko saneamendu eta hornidura, etxebizitza politika, ikerketa soziodemografikoa eta zaintzak, enplegu plana, plantiaren plan estrategikoak oraintxe landuko dugunak, hor berrikuntza batzuk dakartza, 10 lanpostu berri eta abar, eta ez da inolako, trasladurik egiten plan estrategiko horretik aurrekontuetara. Orduan, bueno, ba, uste dugu, bai uste dugu kasuan kasuko, aktuazioak egiten direla. Aspektu askotan, ba, epe ertain luzera ez zaiola begiratzen, egiten ditu aktuazioak eta nik uste dut horrek, demostratzen duela lehen esan dudan remanentearekin, ezta? Uste dugu ez dela inolaz ere, sostengarria, sosteniblea, jasangarria, Abadiñoko udalak 11 hilabetetan hainbat urtez izan duen remanentea, 5 milioiko remanentea, 450.000 eurotan ixtea. Osea, 4 milioi eta erdi gastatu ditugu aurten. Uste dugu gauzak egin behar direla, bueno, era jasangarri baten, era planifikatu baten, eta ez, etortzen zaizkigun arazoei berehalako, irtenbideak emateko, eta adibide garbina dugu piszinekin gertatu duena. Azken finean, begira zelako gastua daukagu. Enbolbentea, kalderak, ia ia 2000 euro joango zaizkigu horretan, egiten direnean. Orduan, bueno, ba, uste dut, beste era baten lan egin behar dela. Gu demostratu dugu, zehaztasunez zeintzuk diren gure ustez, Abadiño dituen betebeharrak, beharrak, Eta uste dugu ez direla jasotzen, eta horregatik, ba, ezezko bozka emango diogu aurtengo aurrekontuei. Bai. Aldazu, mesedez. Bueno, dice que ha habido una oportunidad para enriquecer los presupuestos, el proyecto de presupuestos con sus aportaciones que no se han tenido en cuenta y que eso significa, pues, que quedan con un amplio margen de mejora. Sin embargo, también es verdad que los presupuestos incorporan algunos aspectos que son directamente resultado de las propuestas que ellos han presentado. Por ejemplo, lo referidos al plan energético forestal, la red de bidegorris, la propuesta de ampliación de la consulta de Zaporta. Todos esos puntos se han tenido en cuenta en los presupuestos y él lo valora como algo positivo. Sin embargo, dice que tienen algunos problemas. Dice que se sigue trabajando con subvenciones nominativas, que son básicamente subvenciones subjetivas. Dice también que no existe un plan estratégico de subvenciones, a pesar de que de intervención se subraya la necesidad de disponer de él. Dice que para seguir trabajando con criterios subjetivos de este tipo que no cuenten con su grupo. Dice también que no ve en estos presupuestos ningún proyecto de pueblo, que se han excluido de ellos algunas cuestiones que son fundamentales, por ejemplo, el plan económico local, alimentario comarcal, la estrategia turística, la red de saneamiento y abastecimiento, la política de vivienda, el estudio sociodemográfico y de cuidados, el plan de empleo. Dice también que no se ha incorporado en los presupuestos ninguna de las novedades que plantea el plan estratégico de puestos de trabajo. Dice que se están realizando algunas actuaciones puntuales, pero sin planificación a medio largo plazo, y que ello podría explicar, por ejemplo, el dato de que el 1 de enero el ayuntamiento tuviera 5 millones de remanente y ahora solo tenga 400.000 euros. Básicamente significa que en un año el ayuntamiento ha realizado un gasto de 4,5 millones de euros. Pide que, o reclama que se trabaje con planificación y con previsión y no de otra manera. Por todas estas razones van a votar en contra. Bueno, eskerrik asko. Vale, ba, bozkaketara pasatuko gara zuzenean. Pasamos a la votación. Votos a favor de la aprobación de los presupuestos del 2022. Votos en contra. Beraz, onartuta geratzen dira 2022ko Abadiñoko udaleko aurrekontuak. Hirugarren puntura pasatzen gara. Gai zerrendako hirugarren puntuak dio, giza baliabideen plana onartu. Tercer punto del orden del día, aprobación del plan de recursos humanos. Vale, azalpena emango dut, giza baliabideetako plan oneri buruz, datu batzuk eta emango dodaz. Batez be, ekartzen dugun dokumentu honek udaleko giza baliabideen kudeaketaren hasiera bat da. Eta etorkizunean, beste elementu batzuekin osatu beharko litzatekeena. Orain arte, Abadiñoko udalak ez du eduki inongo giza baliabideetako planik, eta azkeneko hilabeteetan lanean gabiltza, eta azkenean, plan hau ekartzen dugu, hona, onartua izan daiten. Funtzean, dokumento honek elementu hauek biltzen dauz. Bata, plantillaren plangintza eta lanpostuen definizioa, bi, antolaketa, arloak, sailak eta hierarkiak, eta hirugarrena, plantillako beharrizan berriak identifikatzen dauz, eta sortzen diren beharrei erantzuna eman ahal izateko. Garbi geratzea gustuko jatan, dokumentu hau dinamikoa dala, eta aldatu egiten dala beharrizanen arloan, ez da? Beharrizanak egon ezkero aurrerago, aldatzeko dokumentua izango zen. Ondorio teknologikoen artean, arlo horretako legeriaren eta plantillaren eta bere ezaugarrien arabera. Eta dinamismo horren ondorioz dokumentu hau bizia da eta urtero berrikusi beharrekoa. Plan hau hona ekartzen dugu, azkeneko hilabetetan lana egin da gero, gobernazio batzordean, eta, bueno, zergatik ekartzen dugu plan hau hona? Ba, agintaldi planean, gobernu taldetik, ba, ardatz moduen markatu ginelako Abadiñoko udal zerbitzuen funtzionamendu egokirako beharrezkoak izango diren giza baliabideak hornitu eta kudeatzeko plan bat izango dalako, eta horretarako konpromiso hartu genuelako, eta gobernantza eta herritarren parte hartzeko agintaldi planean be bai, ba, hor ipintzen genuen gure konpromisoa, ba, halako plan bat egiteko, ezta? Plan hau egiteko, metodologia erabili dana, ba, izen da elkarrizketak udaleko hautetsiekin, batzarrak, sindikatuen ordezkariekin, elkarrizketak arlo bakoitzeko arduradunekin, aurrez aurreko elkarrizketak, 28 elkarrizketa egin dira guztira 38 pertsonekin, telefonoz be bai, egin diez elkarrizketak eta posta elektroniko bidez be bai. Plantillaren 77,9k parte hartu dau plan hau egiterako orduan, eta inkestarik gabe 22,81. Arloka, ba, arlorik gehienak, idazkaritza arlokoak izan dira, parte hartu dutenak, 100%-an, eta gutxiengo arloak, ba, brigadako langileak 53,33koan. Guztira, esandakoa, bataz beste, 77, ia 80k parte hartu dau. Azterketa egiterako orduan, ba, udaleko indarguneak, udaleko ahuleziak, mehatxuak eta aukerak, aztertu diez. Jakitzeko, ba, bueno, udaleko langileak, emakumeak 42 diaz gaur egun, eta gizonezkoak 57. 60 urtetik gora, 17,31ko portzentaia da, 50etik 59 urte bitartekora 30,77, eta 50 urtetik behera 51,92. Plan honek be bai, bere txostenean dauka arlo ezberdinak, ez da? Lau arlotan, bereizten dau txosten honek, udala, bata izango zan administrazio arloa, beste bat mantenimendu lanak, beste bat pertsonendako zerbitzuak, eta laugarren arloa izango zan herritarren segurtasuna, hau da, ba, udaltzaingoa. Arloka, ba, administrazio arloa, arloaren zeregina izango zan udala erakunde gisa antolatu eta kudeatzea, mantenimendu lanen arloaren zeregina izango zan herriko espazio lurraldea kudeatzea diseinuari eta mantenimendu lanei dagokienez. Hirugarren arloko pertsonendako zerbitzuen arloaren zeregina izango zan udalak herritarrei zuzenean eskaintzen dizkien jarduera eta zerbitzu guztiak, hau da jaiak, kultura, berdintasuna, gazteria, kirola, guzti hori kudeatzea. Eta laugarren arloa izango zan segurtasun eremua, hau da udaltzaingoa, eta honen zeregina izango zan ordena mantentzearekin eta segurtasuna, ba, lotutako jarduera guztiak, ba, sartzen dira honetan, ezta? Administrazio arloan, ba, bueno, hor, organigrama bat be bai, aurkezten da. Orain arte, lehen esan dudan moduen, udalak ez du eduki inongo giza baliabideetako planik, eta, bueno, kasu honetan organigrama bat, eratzen dugu ere bai, ezta? Jakitzeko azkenean eta finkatzeko lanpostu bakoitzak, egin beharreko funtzioak eta, ba, hobeto zehazteko, eta azkenean helburua, ba, gizarteari, ba, zerbitzu hobeago bat, emateko helburuarekin. Administrazioko arloko xedea izango zen, ba, herritarrentzako arreta zerbitzua, espedienteak kudeatzea, kanpoko ekintzak kontratatzea, langileak kudeatzea, kobrantzak eta ordainketak eta lan prozesuak, zehaztea. Herriko mantenimendu lanen, arloko xedea izango zen herria sortu eta kudeatzea diseinuari eta azpiegituren mantentzen lanei dagokienez. Eta hauen zerbitzu garrantzitsuenak izango ziren herritarrei arreta eman bere jarduera eremuan, espedienteak kudeatu, obrak kontratatu, hirigintza arloko diziplina, ingurumen arloko arreta eta zaintza, eta mantenimendu zerbitzuak. Hau da, ba, kaleak garbitu, higiezinak garbitu, obrak egin, Ur sarearen mantentze lanak egin eta atezaintzako, zerbitzuak be bai, hor sartzen diez. Hemen be, bardin, arlo honetan, organigrama bat, proposatzen dugu, eta lehen esandakoa guzti hau, hainbat elkarrizketa eta hainbat lan egin ondorengo, erantzun bat da. Hirugarren arloa pasatzen gara, pertsonendako zerbitzuko arloen xedea, izango zan zerbitzuak eskaintzea pertsonei, kolektiboka zein beharren arabera. Hemen, liburutegia, kultura, gazteria, kirolak, parte hartzea, berdintasuna, euskara, guzti hau sartuko zen. Eta laugarren arloa izango zen, herritarren segurtasun arloa, udaltzaingoa. Eta, lehen esan dudana, be bai, xedea, izango zen bizikidetza baketsua mantentzea eta pertsonak eta euren ondasunak babestea, segurtatuz bete egiten direla arauak oro har eta udal araudia bereziki. Plan honek, etxeko lan hainbat ematen dosku hurrengoko urteetarako batez be, eta konklusioak be bai, nahiko zehazten dauz, ezta? Nahiko zehazten dauskuz. Eta, lehen esan dudan moduen, amaitzeko, gobernu taldetik, agintaldi planean, konprometitu ginen, hau, onartzera legegintzaldian zehar, eta, dokumentu hau dinamikoa izango da, seguro nau, aurrerantzean ere aldaketak egongo direzela, ze behar izenak aldatu egingo diez, eta, horrek, guri, lan bat, eragingo dosku, eta aldaketak egingo doguz, dinamikoa da, eta, behintzat helburua da, bide bat, markatzea udalari, udal kudeaketari dagokionez, eta, orain arte ez dugun eduki, eta azkenean, helburu nagusia, kontuten edukitzea zerbitzu publiko bat, emoten gabizela, diru publikotik hornitzen gaiezela, eta horrek eragin zuzena, zelan ez, edukin bi dauela, herritarrengan. Eta gure asmoa da, hori hobetzea, eta nik uste dut, guk uste dugu, hau hona ekartzen, plan hau, hori hobetuko dugula. Decía, que este es un plan de recursos humanos que llevamos trabajando meses, en el ayuntamiento, principalmente, en el área de gobernación, para la elaboración de todo este documento que traemos aquí de 34 páginas. En los últimos meses, se ha estado trabajando. Esto obedece a que en el plan de mandato presentado por el equipo de gobierno nos comprometimos en el área de gobernación, en el área de gobernanza y participación ciudadana a aprobar un plan, de estas características, durante esta legislatura. Y el 77% de la plantilla municipal, ha participado, mediante, entrevistas, cuestionarios, y distintas reuniones, en la elaboración de este plan, y un 22,81% no ha participado. En distintas, secciones, la sección de secretaría han, por ejemplo, el 100% de la plantilla, han participado en esta elaboración, y en la brigada es donde menos han participado, con el 53,33%. Esto sí que han participado. También se ha hecho un análisis de DAFO, un análisis DAFO de, pues bueno, con todas las características. El 42,86% de la plantilla municipal en estos momentos, son mujeres y el 57,14%, hombres. También decir que, ya hace meses se aprobó un plan de racionalización, en este ayuntamiento, en el que ese plan, permitía a la plantilla ya con cierta edad, ya de 61 años para adelante, la posibilidad mediante primas de jubilarse y así rejuvenecer la plantilla, ¿no? Con la incorporación de otra trabajador, trabajadora, más joven. En estos momentos, el 17,31% de la plantilla municipal tiene más de 60 años, entre 50 y 59 años de la plantilla, es el 30,77% y menores de 50 años el 51,92%. Bueno, este plan de recursos humanos tiene 4 áreas diferenciadas, que son 1, administración, 2, mantenimiento ciudad, 3, servicio a las personas y 4, seguridad ciudadana. Está bien definido cuáles son las características y los quehaceres de cada sección. Y bueno, aquí tengo en euskera, antes he comentado en euskera, y bueno, pues dentro de la administración pues entrarían el servicio a la atención ciudadana, el tema de la gestión de los expedientes, el tema de los contratos, el tema de la gestión de los trabajadores, las cobranzas y los pagos, y lan prozesuak, bueno, pues procesos de trabajo. Y bueno, está bien todo definido. También hemos elaborado un organigrama, algo que, bueno, que hasta ahora no ha tenido este ayuntamiento, y bueno, pues este plan de recursos humanos en cada área pues, se propone un organigrama con el objetivo de definir ya cada puesto de trabajo y bueno, pues, para saber cada puesto de trabajo cuál es su función con más exactitud, digamos, ¿no? El siguiente área es el de mantenimiento ciudad. Pues bueno, dentro de los servicios de mantenimiento ciudad pues sería atención ciudadana en relación a los espacios, la gestión de los expedientes, contratar obras, bueno, todo lo que en relación al urbanismo también, pues bueno, ahí estaría dentro de esta sección, de esta área. También dentro el tema del medio ambiente y el tema del mantenimiento, que serían la limpieza de las calles, limpieza viaria, obras y servicios, el tema del agua y el tema de la conserjería. Lo mismo, traemos también aquí un organigrama para esta sección. La tercera área sería el servicio a las personas. Bueno, aquí entraría el tema de las bibliotecas, cultura, juventud, deporte, participación, igualdad y euskera. Y lo mismo, pues entramos un organigrama. Y el cuarto área sería el tema de la policía municipal y la seguridad. En definitiva, pues bueno, traemos este plan de recursos humanos aquí. Es un documento dinámico, vivo, que seguro que va a requerir cambios en los próximos meses o años, pero bueno, el objetivo es marcar una dirección y un camino a este ayuntamiento con el objetivo de dar el mejor servicio posible a la ciudadanía y ser más eficientes también, claro. Eta horixe da, hola, labur-labur esan da, ba hori, plan hau. Galderatxo bat, Bai. Zalantza bat hartzen zelako, bai, esplikazioan, ez? Gaztelerazko bertsioen ulertu, pentsatu ulertu dutela, gobernu taldiek nolabait ere zuen agintaldi plangintzan edo plan de mandato deitzen duzun horretan erabaki zenutela, ba, gobernazio eta gobernantza eta parte hartze batzordeetan lantzeko plangintza hau. Gazteleraz hori izan duzu. Bai. Batzorde horretan. Bueno, eta nik ez, hori holan baldin bada, diot, holan baldin bada, argitzeko bakarrik legislatura honetan azalduko naiz. Bilera behin baten ez dugula landu batzorde, behintzat parte hartze batzordean. Behin baten ez dugula ikutu ere egin, mahai gainean ez dagoen behin ez plan Azalduko naiz, ez dakit zelan erderaz, euskeraz, euskeraz, bai. Bai. En castellano ha dicho eso, ¿no? Castellano. Ah, pues en castellano, lo que, no, al final, lo que quiere decir es que dentro del plan de mandato está puesto además que, bueno, que queremos, nos comprometíamos en ese plan de mandato, sí, a traer y aprobar durante esta legislatura un plan de recursos humanos de estas características. Sí, pero entonces nos comprometimos en su día en las comisiones de gobernación y la comisión de gobernanza y participación ciudadana. Yo lo que digo decir es, si eso es así, vale, dicho, en gobernación, Nunca se ha tratado ese tema. Ha sido en gobernación. Sí, todo, todo en gobernación. Vale, barkatu, hola, baina asunto da hori, que nosotros dentro del plan de mandato nos hemos comprometido a traer esto aquí y ahora lo traemos para su aprobación. Eso es lo que quería decir. Bai, ez dakit honen inguruan. Ez, eta gero, Bai, aldi bai. berean ere, hautetxietan, bota duzu portzentajeak, langileak eta zenbat ekartzen duten da, ez? Hautetsiek gobernazioa landu bada, udal hautetsiek hiru bakarrik hartuko zen dute parte edo lau, ez dakit, baina behintzat gehiengoak ez dugu parte hartu. Ez, hau da, udal langileena. Bai, hori da, baina esan duzu parte hartzean plangintzan, udal hautetsiek ere parte hartu dutela, eta nik esan dutena da, portzentaiak bota duzu zen moduen langilegoak zenbatek hartu duen parte, hautetsietan, adibidez, ba, gobernazioa landu baldin bada bakarrik, beste hautetsi guztiok ez dugula parte hartu. Ez, hau da, udal langile, bai, ondo ez banaz azaldu, ja, Txarto dago hori. Bai. Hori ez. Bai. Azalpenen txarto da. Bai. Eskerrik asko. Bai. Ulertzeko, eske bestela. Bai, argi geratu da, ezta? Bai, nik Bai. Venga, aurrera. Bai. Lehenengo eta behin, gure neuk argitzia, aber gaur bozkatuko dugun dokumentua zein dan, ze, bueno, guk, plenora begira jaso genuen dokumentuan, esan jasotzen hemen gobernazio batzordetan, adostutakoa. Gaur goizean aukin dugu bilera bat urgentea, azaltzeko, hori horrela zela, eta ber, logika zeukan hona ekartzea dokumentu bat ez dan adostu. Ez da ez adostu ados egoteagatik edo ez, baizik eta geratu zelako aktan reflejaute erabaki bat, gustukoa izan zen edo ez, izan edo ez, eta gero plenora zetorren dokumentuan ez zen horrela jasotzen. Orduan, bilera horretatik urten behar izan dut, alabaren bila joateko, eta gero arratsaldeko 5:30etan, bueno, bilera hori nik konbokatu dut, hasteko, aklaratzeko. Eta gero arratsaldeko 5:30etan jaso dokumentu bat, ez dakit hori dan benetan bozkatu behar duguna. Zein da bozkatuko duguna? Bai. Arratsaldekoa edo goizekoa? Bai, arratsaldean, ja, bai, zuzenketa hori, bai, egin da, eta Bueno, vale, bueno. Hor interpretazio bat egon da, eta baina esan dut, hau garbi dokumento bizi bat dala, eta aldaketak hurrengo hilabetetan be egin beharko direz, eta bueno, asmoa da udal gobernuarena da hau, onartzea, eta ondorengo zehaztasunak eta aldaketak be bai egitea, baina bueno, hori dagokion, batzordean, eta behintzat, eukitzie, gauza bat generala, ezta? Eta gauza generala hor geratuko zen. Gero xehestasunak aldatu behar direnak aldatuko dira. Bai, bueno, nik bakarrik esaten dut hau, zergatik, lehen urtean, pandemia egoeran egon ginenean guk, mozioetako bat presentatu genduenean, aurreko egunean, korrekzio bat bialdu etzugun, zinegotzi guztieri, eta plen egunean esan jaten, hau ez dala lan egiteko modu serioa, EH Bilduk ez duela lan egiten era serioan, eta patatin, eta pataton, eta gaur hori gertatu da, baina alderantziz. Orduan orain guk zer esan behar dugu, ezta? Guk irakurri dugula dokumentua, gu konturatu garela txarto dagoela, eta horregatik azkenengo momentuan arratsaldeko 5:30etan aldatzen dela dokumentua? Bueno, nik uste dut danok aukin ahal duguzela, momentu baten, bueno, ba, rektifikatzeko egoerak, gure momentuan hori pasau zan, ez, tatxauiakun ez garela serioak eta patatin eta patatan, bueno, ba, orain hau gertatu da. Sin más, bakoitzak pentsatzeko nahi duena. Jarraitzen dugu, apur bat argumentazioarekin. Apur bat memoria egiteko, 2020ko urtarrilean, ez dakit gogoratuko zareten, baina pleno honetan, enegarren aldiz, udal gobernu honetako partaide guztiek ezetz eman zinioten EH Bildutik aurkeztutako, proposamen bati. Proposamen horretan aipatzen zen udal honek behar zuela, bueno, bere, bueno, langileri apur bat, ordenatzeko eta kalitatezko zerbitzua emateko plangintza bat. Ezezko bozka eman zitzaion, eta hemen gaude ia 2 urte barru, dokumentu bat, aprobatzen ildo horretik doana. Orduan, berandu, baina, bueno, hala ere, behintzat, zerbait egin da, ezta? Eta hori, pozgarria da, egin batean. Kezkagarria dena benetan da, edukiari dagokionez, diagnosia bera, ezta? Diagnosiak uzten ditu hainbat datu, eta datu horiek azken finean dira urte hauetan, PNV eta Abainoko independenteen gobernu ezberdinek, udaletxe honi utzi dioten ondarea edo herentzia. Eta ariketa honetan azkenean, udal gobernuak bere burua, esan daigun, edo bi alderdiek ipini dute beraien burua ispiluaren aurrean. Eta ispilu horrek hau, reflejatzen du. Aldi baterako lan kontratuei interinoa gehitzen bazaizkie, Hau da, interinidade maila da ehuneko 79koa, ia 70koa. 10etik 7 langile ez dira fijoak. Langileen ehuneko 38ik 10 urte baino gehiago darama lanean, daramatza lanean, eta ez daukate plazarik. Bueno, honek gero, ba, claro, ba, hainbesteko interinidade maila dauden lekuetan, ba, kalitatea normalean eta iraunkortasuna, ba, ez dira bermatuak egoten eta horrek ondorioak ditu. Abadiñoko udalean luzaroan ez da zehaztu ez programatu pertsona kudeatzeko politikarik. Gabezi handia ditu, esaterako falta du kudeaketa zehaztu eta erraztuko duen egitura administratibo bat. Edo helburuen eta jardueren plangintza bat. Osea, ez daukagu ez helburuen ez jardueren plangintza bat orokorrean. Prozedura zehaztu gabe daude giza baliabideen kudeaketa arloan. Antolaketa aldetik joera dago arazo partikularrak konpontzeko estualditik atera, hau da, pues salir del paso esaten dena. Erakundean kalitatearen kultura sartzeko gutxieneko ibilbiderik ez dago. Eta lanpostuen sailkapena eta atxikipena modu subjektiboan egin dira urte askotan. Dicho en castellano, os habéis puesto en el espejo y esto es lo que refleja el espejo. Falta de objetividad en la contratación del personal, récord de interinidad, ausencia de procedimientos de trabajo, cortoplacismo y apagafugismo, ausencia de planificación, ausencia de cultura de la calidad del servicio. Esto no lo ha dicho, esto lo ha dicho Bildu muchas veces. A Bildu siempre se le niega todos los argumentos que da. Pero ahora no lo dice Bildu, lo dice un informe que lo habéis encargado vosotros mismos en vuestro plan de mandato. Entonces, pues un poco como reflexión de lo que tenemos aquí, el bacalao, el desaguisado que tenemos en el ayuntamiento que arreglar. Vale, bueno. Hori da jatorria. Sí, es que es triste, pero yo no lo he inventado, ¿eh? Lo dice el propio documento. Si os lo habéis leído, eso es lo que pone. Entonces, bueno, guk parte hartu dugu noski, uste genuelako beharrezkoa zela parte hartzea honetan, eta izan ditugun referentziazko dokumentuak izan dira, bueno, ba, orain dela 2 urte, R P T-ari egin genizkion hobekuntza proposamenak, eta langileekin egin ditugun bilerak. Eta, bueno, eta ondorioak, ba, hauek ateratzen ditugu. Vale. Apur bat faltan botatzen duguna da, ez dela jorratzen ematen ditugun zerbitzuen publikotasuna eta azpikontratazioa. Osea, adibidez, Matinako kale garbiketa azpikontratatuta dago, baina Zelaita eta Muntxa ez, Muntxaratz ez. Eta eraikinetako garbiketetan 7 langile publiko dira eta 8 subkontratatu. Ez dakit, apur bat, hausnarketa horrek faltan botatzen dugu, eskatu izan dugu, baina hemen ez da aipatzen ezer. Vale. Brigadaren alorrean, peon espezialista figura ez da agertzen, uste dugu beharrezkoa dela, bereizketa hori egitea, eta brigadan ere langile kopurua ez da zehazten, hori ere bai apur bat geratzen da zuk esan duzun moduan, bueno, lantzeko. Bueno, zalantzan jartzen da be bai, eraikinen garbiketarako bakarrik aber behar den, arduradun bat, hori teknikariak ere bai jartzen du zalantzan. Eta eskoletako mantenu zein lanpostua eta hilerriko langilea desagertzen dira. Pertsonentzako zerbitzuen alorrean ez da hitzartu genuena ekartzen. Nahiz eta arratsaldean beste dokumentu bat bidali didazun, haren teknikari bat falta da. Saiatu ginen, egongo zela koordinatzaile bat apur bat parte hartze alorraz ere arduratuko dena, kultura eta jaiak eramango zuen beste teknikari bat, eta gazteria eta kirola beste teknikari bat eramango zuela, hori ez da agertzen. Udaltzaingoan proposatzen da 11 udaltzaingo izatea Abadiñon, udaltzain buru bat eta 3 agente primero. Uste dugu Abadiño bezalako herri batentzako, ez dela, bueno, dela sobredimensionatuta dagoela. Uste dugu, bi arazo gertatzen direla, udaltzaingoan, batetik ez dagoela, bueno, ba, arduradunik, kasu honetan alkate izango zen, baina bueno, ba, ez dugu ikusten, fruituak ematen ari direnik, hor, antolakuntza aldetik arazoa daude, eta bestetik, ordezkoak ekartzerako orduan, ba, arazoa daude. Uste dugu, 11 udaltzain izan beharrean, ba, posible dela 8 udaltzainekin, lan egitea, 2ko 3 turno udaltzain buru bat eta administrari bat, eta uste dugu gabeziak, ba, udaltzain buruarekin Eta sustituzioak egiteko lan poltsa propio batekin konponduko zirela. Orotara egun ditugunak baino 10 lanpostu berri inguru irtetzen dira, baina ematen du tarte baten dala, bueno, bai, desio bat da, baina bideragarritasun analisirik ez dago kuantifikatuta zenbat diru ekarriko duen horrek. 10 langile, udal langile izan daitezke seguritate sozialekin eta abar, 500.000 edo gehiago. Orduan horrek, aurrekontuetan reperkusio handia dauka. Vale, eta gero berez ez dago, ez da, esan dezagun hoja de ruta bat edo, bueno, era ordenatu baten, nola iritsiko garen, plan hori egikaritzera, ezta? Hortaz, labur bilduz, diagnosia egitea izan da garrantzitsua, aspektu batzutan hobekuntzak ekarriko dituela uste dugu, baina aldi berean, hori, ikusten ditugun gabezia horrek ere bai baditu, eta horregatik abstenitu egingo gara. Comienzo diciendo que en enero del 2020 Bildu presentó una propuesta solicitando que se realizara una planificación de la plantilla del ayuntamiento. En aquel momento, como ha dicho el compañero, fue rechazada su propuesta, pero ahora el Plan Estratégico de Recursos Humanos viene un poco a responder a la petición que entonces se formularon y dice que aunque viene tarde es bienvenida es bienvenido este plan. Dice que los datos que arroja el diagnóstico son realmente preocupantes y dice que en realidad solamente son el legado que han dejado los gobiernos de EAJ y EAI durante estos últimos años, y que en este documento se ha puesto un poco ante el espejo el modelo de gestión que tienen los partidos del equipo de gobierno. Dice que según este estudio, los contratos de trabajo temporales se suman, si a los temporales se suman los interinos, el índice de interinidad llega al 69%, es decir, 7 de cada 10 trabajadores no son fijos. También se dice en este documento que el 38% de la plantilla lleva más de 10 años trabajando y carece de plaza. Luego ha enumerado una serie de elementos del documento que le parecen especialmente reseñables. Y serían, además del índice de interinidad, dice que en el documento se dice que durante mucho tiempo el ayuntamiento no ha concretado ni programado políticas de gestión de personal. Dice que existen grandes carencias como la falta de una estructura administrativa que define y facilite la gestión o una planificación de objetivos y actividades. El documento dice también que los procedimientos en materia de gestión de recursos humanos no están definidos, que desde el punto de vista organizativo existe una tendencia a solucionar cuestiones puntuales a medida que van surgiendo, es decir, siendo la estrategia de salir del paso, que no hay un recorrido mínimo para introducir la cultura de calidad en la organización, que durante muchos años la clasificación y adscripción de puestos de trabajo se ha realizado de forma subjetiva. Y luego, bueno, ha cambiado de idioma y ha dicho, por lo que habéis oído, que con este plan de gobierno el equipo de gobierno se ha puesto frente al espejo y que la imagen que ha reflejado el espejo es de falta de objetividad en la contratación de personal, récord de interinidad, ausencia de procedimiento de trabajo, cortoplacismos, apagoturismos, ausencia de planificación, ausencia de cultura de calidad de servicio. En cuanto al contenido en sí del documento, dice que tomando como base las propuestas de mejora que hace 2 años presentó EH Bildu con respecto a la RPT del ayuntamiento, así como las reuniones que ha mantenido con trabajadores, la conclusión que saca son las siguientes. En primer lugar, dice que en el estudio no se trata o no se aborda el tema del carácter público o subcontratado de los servicios que presta el ayuntamiento. Por ejemplo, el servicio de limpieza viaria en Marchena está subcontratado, pero no lo está el de Celeita Mucharraz. En la limpieza de edificios hay 7 empleados que son públicos y 8 subcontratados. Y en general no se ha hecho una reflexión sobre esta duplicidad. En el ámbito de la brigada, dice que la figura del peón especialista no aparece y que es necesaria. No se especifica el número de trabajadores de la brigada. El propio técnico cuestiona que haya que asignar un responsable exclusivamente a la limpieza de los edificios y ha desaparecido el puesto de encargado de mantenimiento concejal de las escuelas y el de operario del cementerio. En el área de servicios a las personas no se ha incorporado lo que se acordó entre los partidos, es decir, la contratación de 3 técnicos: un técnico de coordinación e implementación de servicios sociales y participación, un técnico de cultura y fiestas y un técnico de juventud y deportes. En el área de policía municipal, dice que el volumen de la plantilla les parece sobredimensionado. La plantilla sería un jefe de policía con 3 agentes primeros y un número de 11 agentes en total. Dice que esta área tiene 2 problemas, que son que no hay un responsable del área y que hay un problema con las sustituciones. Ellos proponen o sugieren que sería más conveniente que hubiera 8 policías agentes municipales, es decir, un jefe de policía y luego la posibilidad de recurrir a una bolsa de trabajo para realizar las sustituciones. Dice que, haciendo un balance de todo el diagnóstico, salen 10 nuevos puestos de trabajo que se añaden a los actualmente existentes y que no hay ningún análisis de viabilidad. Y tampoco hay un plan, ni una hoja de ruta, ha llamado, ni un procedimiento para transitar a la situación ya que se propone. Dice que considera finalmente, como resumen, que es importante que se haya hecho el diagnóstico, en algunos consideran que es una acción positiva, que en algunos aspectos ese plan va a suponer una mejora, pero que mientras que se mantengan las carencias que ha señalado, se van a abstener. Eskerrik asko, Luis. Bai, Javi. Vale, sí, bueno, poco para ser escuetos, bueno, aquí en el argumentario de EH Bildu mezclan cosas, a veces dicen cosas medias verdades y etcétera. Yo leí Pero el documento, ¿eh? Vale, sí. Bueno, nada, comentar, bueno, que por primera vez tenemos pues este plan de recursos humanos, tenemos una estructura del personal del ayuntamiento con un organigrama definido y una organización que nos va a permitir, pues, mejorar el funcionamiento, ser más eficaces y poder dar un mejor servicio a la ciudadanía, que para eso estamos. Y como, bueno, se ha comentado, y así lo indica este plan, es un plan dinámico e irá cambiando y ajustándose según las necesidades, cambios tecnológicos y otras variables que se vayan presentando. Nosotros, por supuesto, votaremos a favor de este plan de recursos. Vale. Bueno, ba, pasamos a votación. Bozketara pasatuko gara. Aldeko botoak giza baliabideen plana onartzeko, votos a favor. Votos en contra. Ez, igual, ez. Eta abstentzioak. Vale, ba, aurrera jarraitzen dugu. Gai zerrendako laugarren puntura pasatzen gara. Laugarren puntuak dio, ostalaritzako terrazekin bide publikoa okupatzeagaitiko hobaria onartu. Cuarto punto del orden del día, aprobación, bonificación por ocupación de la vía pública con terrazas de hostelería. Bueno, en este punto traemos la propuesta de bonificación en el cálculo de la tasa de 2021 por ocupación de la vía pública con terrazas pertenecientes a establecimientos de la hostelería. Bueno, nos basamos en un informe que ya se pasó por la Comisión de Hacienda y bueno, al final lo que viene a decir y a acordar es que conceder para el año 2021 una bonificación extraordinaria del 50% en el cobro de la tasa por utilización privativa o aprovechamiento especial del suelo, vuelo y subsuelo de las vías públicas municipales y otras ocupaciones con mesas, veladores, sillas, sombrillas o instalaciones similares, es decir, las comúnmente conocidas terrazas de los establecimientos hosteleros del municipio de Abadiño. Bueno, en este informe ya está justificado, en relación a la norma foral 9/2005 y también en relación al decreto foral normativo 11/2020 del 1 de diciembre, en el que, bueno, existe la posibilidad de que el ayuntamiento regule y opte en bonificar, en este caso en un 50%, el cobro de la tasa, toda vez que entiende que la superficie de suelo realmente ocupada no se corresponde con un lucro lógico en situaciones normales y al mismo tiempo ayuda a un sector fuertemente afectado en el tránsito hacia la normalidad económica y social, Y todo esto viene derivado de la situación de la pandemia, de la COVID-19 y de las restricciones que han venido de los gobiernos y que han sido afectados la hostelería. En el año 2020 el ayuntamiento decidió no cobrar esta tasa y este año 2021 traemos la proposición de bonificar en un 50% la tasa de la terraza. Eta hauxe da ekartzen dugun proposamena eta onartua izateko. Bai. Bai, puntu honetan. Bai, bueno, EH Bildutik jarraitzen dugu hemerotekarekin. Iazko abenduan, mozio baten proposatu genuen, gorrerantza honetako 11. artikuluan, 10. bueno, disposición finalean, bueno, mesas, veladores, sillas, sombrillas, instalaciones similares, atala ezabatzea eta hortaz ordenantza berrian, atal hori desagertzea. Osea, hau da, COVID egoera ikusirik, urte honetan, 2021garren urtean, terrazengatik ezer ez kobratzea. Beste behin ere udal gobernutik ezezko bozka jaso zuen proposamen horrek. Bi urte bete geroago, taberna batzuk zoritxarrez, pertsiana jaitsi dute dagoeneko. Eta udal gobernuak proposatzen du 50%ko bonifikazioa. Hobekuntza bada, ez guk planteatzen genuen laguntzaren tamainakoa, erdia baizik, eta, alde bozkatuko dugu. Uste dugu, ostalariei lagunduz, ahalko zitzaiela gehiago, guk planteatzen genuen moduan, baina, aukera hau, daukagu orain eta, alde bozkatuko dugu. Uste dugu gure, hainbeste matematika eta estadistikak hainbeste aipatzen diren honetan, uste dugu gure proposamenarekin doble, zoriontsu egongo zirela, ezta? Ostalariak eta ez erdia. Alonso. Bueno, dice que volviendo a la hemeroteca otra vez, hay que recordar que en diciembre del año pasado, EH Bildu presentó una moción solicitando eliminar del epígrafe C de la disposición final del artículo 11, el capítulo que decía, titulado Mesas, veladores, sillas, sombreras o instalaciones similares, y propusieron también no incorporar ese epígrafe en la nueva ordenanza. Es decir, lo que pedían era que, vista la situación que había provocado la pandemia, que no se cobrara nada en concepto de terraza o de ocupación de terraza en el año 2021. Sin embargo, tanto la Unión Independiente como EAJ rechazaron la propuesta. Y dice que un año después algunos bares ya han bajado la persiana y que ahora el gobierno municipal propone aplicar una bonificación del 50%. Piensa que es una mejora, pero en realidad solo es la mitad de la ayuda que proponía Bildu. Concluye diciendo que van a votar a favor, que podría ser una ayuda mejor o mayor, y que cree que los hosteleros estarían más contentos si se aprobara la propuesta que hizo en su día anterior. Vale, Javi. Bueno, sí, bueno, nada, comentar que bueno, nosotros entendemos que es una bonificación y una medida adecuada. Creo que desde el equipo de gobierno llevamos ayudando a la hostelería en este sector bastante más que otros municipios, sobre todo en el tema de bonificación de terrazas, véase Durango, donde no hay bonificación al respecto. Entonces, bueno, pues, entendemos que es una decisión adecuada y vamos a votar. Bueno, gehiago barik, pasamos a votación. Ostalaritzako terrazekin bide publikoa okupatzea egiteko obaria onartu, aprobación, bonificación por ocupación de la vía pública con terrazas de hostelería, aldeko botoak, votos a favor. Aurrera jarraitzen dugu, gai zerrendako bosgarren puntua, barkatu dino, Abadiñoko udala lurralde sarean sartu. Quinto punto del orden del día, incorporación de Abadiño a lurralde sarea. Bai, bale, hemen daukagu atxikimenduko idatzi bat, eta, bueno, nik euskaraz irakurriko dut. Eta, bueno, gero erderaz, Rosak irakurriko dugu. Atxikimendu honek dio, Bizkaiko Foru Aldundiak emakumeen eta gizonen berdintasuneko ekainaren hogeiko 4/2018 foru araua onartuta, Bizkaiko lurralde historikoan emakumeen eta gizonen berdintasun erreal eta eraginkorraren alde lan egiteko konpromisoa eta helburua bere gain hartzen ditu. Eta haren bidez, berdintasun hori lortzeko beharrezkoak diren baldintzak lortzen direla bermatzeko neurriak arautzen ditu. Tokiko gobernuek funtsezko eginkizuna betetzen dute, berdintasun politikak sustatzeko, eta Bizkaiko udalerrien eta Bizkaiko Foru Aldundiaren arteko lan koordinatua eta bateratua ezinbestekoa da berdintasun politikak eraginkortasunez bultzatzeko. Horregatik, Bizkaiko Foru Aldundiaren abenduaren 22ko foru dekretu baten bidez, Bizkaiko emakumeen eta gizonen berdintasunerako lurralde sarea arautzen da. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Bizkaiko udalerrien artean lan egiteko eta koordinatzeko espazio gisa eratu dadin, Bizkaiko lurralde historikoan berdintasunaren arloko politikak bultzatzeko. Haren helburua da emakumeen eta gizonen berdintasunaren arloan hausnarketarako, elkarrizketarako eta koordinaziorako espazio komun bat eskaintzea, eta gainera berdintasun politikak azpimarratu eta sendotu nahi ditu toki mailan eta berdintasun atalen eginkizuna indartu. Kontuan hartuta Bizkaiko lurralde historikoaren errealitatea mota askotakoa dela. Bizkaiko emakumeen eta gizonen berdintasuneko lurralde sareak eginkizun hauek beteko ditu. A. Sarearen ardatz estrategikoak prestatu, onartu, garatu eta ebaluatzea legegintzaldi bakoitzean. B. Toki mailan ezagutza trukatzeko eta emakumeen eta gizonen berdintasunen arloko esperientziak eta ekimenak partekatzeko espazioa izatea. Bizkaiko lurralde historikoko udalen errealitate anitza kontuan hartuz eta udalerri txikiei arreta berezia eskainiz. C. Udalen administrazio jarduera egokitzeko neurriak proposatzea, berdintasunaren ikuspegia integratzeko ikuspuntu intersekzional batetik, bai eta genero ikuspegia udal politika guztietan integratzeko neurriak ere. D. Udalerrietan emakumeen eta gizonen berdintasunaren arloan esku hartzeko beharrizanak eta lehentasunak identifikatzea, arreta berezia eskainita udalerri txikien beharrizanei, eta ondorioz haiei erantzuteko programak edo zerbitzuak proposatzea. E. Hausnarketarako, detekziorako eta praktika onen azterketarako espazio bat sustatzea. Berdintasunen arloko udal politiken garapenean modu eraginkorrean aurre egiteko aukera emango duena, eta proiektu pilotu esperimentalak definitu eta garatzea. F. Bizkaiko indarkeria matxistaren behatokiarekin batera, Bizkaiko udalerrietan informazioaren bilketa sistematikorako jarraibide eta adierazle partekatuak diseinatu eta adostea. Emakumeen eta gizonen berdintasunaren eta indarkeria matxistaren arloetan. G. Toki eremuan berdintasunaren arloko ekintzak egiteko orduan koordinazioa eta jarduketa irizpide bateratuak bultzatzea, programak, materialak edo gidak trukatuz edo elkarrekin prestatuz. H. Prestakuntza espazio komunak antolatu eta eskaintzea, udal teknikariei eta politikariei eskaintzeko prestakuntza eta berdintasun politikei eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko mintegiak. Eta I. Udalerrietan sentsibilizazio kanpainak eta indarkeria matxistaren aurka egiteko baterako beste jarduera publiko batzuk prestatu eta garatzea Bizkaiko lurralde historiko osorako, eta jarraibideetarako proposamenak egitea. Eta, bueno, bai proposatzen da, sare honetan eta hilatze honetan, Abadiñoko udalaren ordezkariak lurralde sarearen esparruan aritzeko honako hauek izendatzea. Ordezkari politikoa, Mikel Garaizabal, alkatea, ordezkari politiko ordea Rosa Mari Miguel Pérez, berdintasun zinegotzia, eta ordezkari teknikoa Naroa Argoitia Iñurrita, berdintasun teknikaria. Bueno, bai, Rosa. Adhesión a la Red Territorial para la Igualdad de Mujeres y Hombres de Vizcaya, Lurralde Sarea. La Diputación Foral de Vizcaya, con la aprobación de la norma foral 4/2018 del 20 de junio para la igualdad de mujeres y hombres, asume el compromiso y el objetivo de trabajar en favor de la igualdad real y efectiva de mujeres y hombres en el territorio histórico de Vizcaya, y en la misma regula medidas para garantizar el logro de las condiciones necesarias para la consecución de dicha igualdad. Los gobiernos locales juegan un papel fundamental en el impulso de las políticas de igualdad y el trabajo coordinado y conjunto entre los municipios de Vizcaya y la Diputación Foral de Vizcaya es imprescindible para el impulso eficaz de las políticas de igualdad. Por ello, mediante el Decreto Foral 127/2020 del 22 de diciembre de la Diputación Foral de Vizcaya se regula la Red Territorial para la Igualdad de Mujeres y Hombres de Vizcaya, cuya finalidad es constituirse en espacio de trabajo y de coordinación interinstitucional entre la Diputación Foral de Vizcaya y los municipios de Vizcaya para el impulso de las políticas de igualdad en el territorio histórico de Vizcaya. Su objeto es facilitar un espacio común para la reflexión, el aprendizaje, la interlocución y la coordinación en materia de igualdad de mujeres y hombres, y además busca incidir y reforzar las políticas de igualdad a nivel local y fortalecer el papel de las áreas de igualdad en los ayuntamientos atendiendo a la diversidad del territorio histórico de Vizcaya. La Red Territorial para la Igualdad de Mujeres y Hombres de Vizcaya tiene las siguientes funciones. A. Elaborar, aprobar, desarrollar y evaluar los ejes estratégicos de la red en cada legislatura. B. Servir de espacio de intercambio de conocimiento y puesta en común de experiencias e iniciativas en materia de igualdad de mujeres y hombres a nivel local, atendiendo a la diversa realidad municipal del territorio histórico de Vizcaya e incidiendo especialmente en los pequeños municipios. C. Proponer medidas para la adecuación de la actividad administrativa municipal para integrar la perspectiva de la igualdad desde un enfoque interseccional y medidas para incorporar la perspectiva de género en todas las políticas municipales. C. D. Identificar necesidades y prioridades de intervención en los municipios en materia de igualdad de mujeres y hombres, atendiendo especialmente a las necesidades de los pequeños municipios y proponer, en consecuencia, programas y o servicios que puedan responder a las mismas. E. Promover un espacio para la reflexión, la detección, el análisis de buenas prácticas que permita avanzar en el desarrollo de políticas locales de igualdad de forma efectiva y la definición y desarrollo de proyectos piloto experimentales. F. Diseñar y acordar pautas e indicadores compartidos para la recogida sistemática de información en los municipios de Vizcaya, en materia de igualdad de mujeres y hombres y en materia de violencia machista, en colaboración con el Observatorio de la Violencia Machista en Vizcaya. G. Impulsar la coordinación y la unificación de criterios de actuación a la hora de realizar acciones en materia de igualdad desde lo local, mediante el intercambio y la elaboración conjunta de programas, materiales y guías, entre otros. H. Organizar y ofrecer espacios comunes de formación y seminarios temáticos sobre políticas de igualdad y la lucha contra la violencia machista dirigidos al personal técnico y al personal político municipal. I. Elaborar y desarrollar propuestas de campañas de sensibilización y otras actuaciones públicas conjuntas en materia de igualdad y de lucha contra la violencia machista a nivel municipal para todo el territorio histórico de Vizcaya y propuestas de pautas. La representación dentro del Ayuntamiento de Abadiño designada para Lurralde Sarea es representante político Mikel Garaizábal, alcalde de Abadiño, representante político Rosa María Miguel Pérez, concejala de Igualdad y Diversidad, y representante técnico Naroa Argoitia Iñurrita, técnica de Igualdad. Eskerrik asko. Rosa, bale. Ba, bozkaketara pasatuko gara. Bai, bueno, guk labur-labur, esateko, ba, bueno, ba, ikusten dugula sari honek sinergiak lortzeko eta berdintasun arloko udal politika publikoetan irizpideak harmonizatzeko aukera bat emoten dauela. Gainera, teknikari desberdinekin, berdintasun teknikari desberdinekin berba einde, berdin sareak emoten dauen zerbitzue, bueno, berdin sareak igual betetan ez dauzen helburuek edo sariek bete ahal dauzela ikusten dugu. Eta orduan, ba, bueno, ba, gu be alde gauz. Dana dela, ba, bueno, ba, hartuteko konpromisoek eta, ba, bueno, joango gara ikusten aber betetan diez, eta a ber zelan doien. Bueno, dice que esta adhesión ofrece la oportunidad para crear sinergias que los servicios que Berdin Sarea no puede llegar a ofrecer se pueden canalizar a través de esta estructura. Que bueno, están a favor, o van a votar a favor y que harán un seguimiento para que se verifique que se cumplen los objetivos. Vale, ba, bozkaketara pasatuko gara. Aldeko botoak. Aurrera jarraitzen dugu. Gai zerrendako seigarren puntuan sartzen gara, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunaren adierazpena, azaroak 25. Sexto punto del orden del día, declaración por el Día Internacional de la Eliminación de la Violencia contra las Mujeres, 25N. Bueno, pues, lo mismo, irakurriko dut nik euskeraz, eta gero Rosak erderazkoa irakurriko dau. Eta hauxe da adierazpena. Emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako eguneko adierazpena. Emakumeen aurkako indarkeria intimidazio tresna indartsu bat da. Emakumeen kontra erabiltzen dena ez ditzaten desafiatu ez aldatu indarrean dauden genero arauak. Mehatxu tresna hori emakumeen aurka erabiltzen da zuzenean, baina baita ere haien gertuko pertsona maitatuenen aurka, emakumeei min handiagoa egiteko. Kalkuluen arabera, bikotekideen edo bikotekide ohien eskutik indarkeria jasaten duten Euskal Autonomia Elkarteko 10 emakumetik 6 seme-alaba adingabeak dituzte eta horiek ere indarkeria horren biktima bihurtzen dira. Indarkeria vikarioa esaten zaio emakume baten hurbileko pertsona bati zein batzuei kalte eginez, emakume hori mintzeko obratzen den biolentzia motari. Emakumeari ahalik eta kalte psikologiko handiena egitea da biolentzia horren asmoa, eta muturrera eramaten denean, hirugarren pertsona horren edo horien erailketa suposatu lezake. Istanbulgo hitzarmenaren arabera, kasu horiek genero indarkeriatzat jotzen dira, seme-alabei egindako kaltea itsulinguru bat baino ez delako emakumeari tratu txarrak emateko. Indarkeria mota hori dagoeneko jasota dago azken lege aldaketetan, biktima adingabeak babesteko sortu eta zabaldu diren neurrietan. Hala ere, oraindik erne egon behar dugu eta konturatu badirela diskurtso eta jarrera batzuk genero indarkeria ukatzen dutenak. Biolentzia vikarioko kasuetan seme-alabek duten arriskua gutxiesten dutenak, eta zalantzan jartzen dituztenak indarkeria horri aurre egiteko tresna juridikoak. Jarrera negazionista horiek adingabeak eta emakumeak birbiktimizatzen dituzte. Susmopean jartzen dituzte haien salaketak, amak zigortzen dituzte, amen testigantza gutxiesten dute eta lehentasuna ematen diote aitaren guraso ahalaren eskubideari emakumeen eta adingabeen segurtasunaren eta indarberritzearen gainetik. Seme-alaben bitartez emakumeak sistematikoki erasotzeko modu horren aurrean eta emakumeak kontrolatzeko, ertzatzeko eta mintzeko modu guztien aurrean ere. Euskal erakundeok erantzukizuna daukagu indarkeria horri aurre egiteko, kontuan hartuta ez direla gertakari isolatuak, baizik eta desberdintasunaren egoera estruktural baten ondorioa, eta egoera horri ikuspegi feministatik heldu behar zaiola. Horregatik, Abadiñoko Udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Abadiñoko Udalak lagundu egingo du indarkeria vikarioaren errealitatea agerian jartzen eta dagokion erantzuna ematen, eta horretarako eguneratu egingo ditu indarkeria matxistaren biktimentzako koordinazio eta arreta protokoloak, eta txertatu egingo ditu euretan indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak, Istanbulgo hitzarmenean jasota dauden eran. Abadiñoko Udalak etengabe eguneratuko du Durangaldeko emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean jarduteko eta koordinatzeko protokoloa, eta eraso matxistei erantzun publikoa emateko Abadiñoko prozedura indarkeria matxistaten arloan egiten diren lege aldaketara. Abadiñoko Udalak indarkeria matxistaren biktima diren adingabeen detekzio eta laguntza lan goiztiarra egingo du bere udal zerbitzuetan bidez eta lankidetzan arituta beste eragile batzuekin, eta adingabeak euren ardurapean dituzten emakumeen eta beste pertsona kaltetu batzuen beharrizanei erantzuten lagunduko du. Bere eskumenen barruan, Abadiñoko Udala saiatuko da hobetzen indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak babesteko eta artatzeko prozesua, ikuspegi feminista, intersekzional, integral eta holistiko batetik. Abadiñoko Udalak neurri guztien erdigunean jarriko ditu biktimen eskubideak eta euren ahalduntzea, eta lagunduko du biktimak modu integralean artatzen, edozein izanda ere prozedura judizialarekin daukaten inplikazio edo lankidetza maila. Abadiñoko udalak berdintasunari buruzko prestakuntza emango die udal langile guztiei eta bereziki emakumeen aurkako indarkeria matxistari erantzuteko zereginetan lan egiten duten langileei, beti ere genero eta giza eskubideen ikuspegitik. Abadiñoko udalak lanean jarraituko du herri itun bat lortzeko berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeriaren aurka, eta beraz baita euren seme-alaben kontrako indarkeriaren aurka ere. Herritar guztien jarrera aktiboa behar dugulako indarkeria matxistarik gabeko gizarte bat lortzeko. Gogoratu nahi diegu abadiñar guztiei eskura dituztela ondoko baliabideak indarkeriaren biktimei laguntzeko. Adibidez, Durangaldeko Amankomunezko gizarte zerbitzuak, indarkeriaren biktima diren emakumeentzako telefono bidezko arreta zerbitzuak, zeuk esan haur eta nerabeentzako telefono eta online orientazioak, aholkularitza eta informazio zerbitzuaren bidez. Eta era berean, dei egiten diegu herritar guztiei, ekitaldietan mobilizatzea, baina, gaur, azaroak 30 dugu, azaroak 25ean, egin zan ekitaldi bat, eta, hor, nahiko jendetza egon zan, eta, oraingo azkeneko parrafoa da, gerturatzeko eta animatzeko herritarrak hor parte hartzen. Ja pasatuta dago, baina, esanda dago. Ah, bai, Rosa, cuando quieras. Declaración del 25N, Día por la Ley de Eliminación de la Violencia contra las Mujeres. La violencia contra las mujeres es una potente herramienta de intimidación dirigida hacia las mujeres para que no desafíen y transformen las normas de género vigentes. Esta herramienta de intimidación se ejerce directamente sobre las mujeres, pero también sobre su entorno más cercano y más querido, como una manera de generar más dolor. Se estima que 6 de cada 10 mujeres de la comunidad autónoma de Euskadi que sufren violencia a manos de sus parejas o exparejas tienen hijas e hijos menores de edad, que se convierten a su vez también en víctimas. La llamada violencia vicaria es la violencia que se ejerce sobre la mujer con el fin de causarle el mayor y más grave daño psicológico a través de terceras personas y que consigue su grado más elevado de crueldad con el homicidio o asesinato de las mismas. Hijos e hijas, madre, padre, pareja actual. En aplicación de lo establecido en el Convenio de Estambul, estos casos se entienden como una manifestación más de violencia de género, una vez que el daño infligido a los hijos e hijas convierte a niños y a niñas en instrumento y correa de transmisión del maltrato de los agresores hacia las mujeres. Las últimas modificaciones legales ya recogen esta figura, tanto en la concepción como en la extensión de las medidas de protección a los y las menores víctimas. Pero aún resulta necesario ponernos alerta contra los discursos y aquellos posicionamientos que niegan la violencia de género, subestiman el peligro de hijos e hijas en estos casos y cuestionan los instrumentos jurídicos para combatir esta violencia. Estos planteamientos inciden en la revictimización de menores y mujeres, ponen bajo sospecha sus denuncias, penalizan a las madres, desacreditan su testimonio y preservan el derecho de la patria potestad por encima de la seguridad y recuperación de las mujeres menores. Ante esta forma de ejercicio sistemático de la violencia contra las mujeres a través de sus hijas e hijos, así como todas las formas de ejercicio de control, coerción y daño sobre las mujeres por el hecho de serlo, las instituciones vascas tenemos la responsabilidad de combatirla teniendo en cuenta que no son hechos aislados, sino que responden a una situación de desigualdad estructural que requiere abordarla desde una perspectiva feminista. Por ello, el Ayuntamiento de Abadiño se compromete a contribuir a la visibilización de esta realidad de la violencia vicaria y atenderla debidamente, entre otras acciones, actualizando e incorporando en los protocolos de coordinación y atención a las víctimas de la violencia machista a los y las menores víctimas entre las diferentes formas de ejercicio de la violencia recogidas en el Convenio de Estambul. Ir actualizando continuamente el protocolo de actuación y coordinación frente a la violencia contra las mujeres en Durangaldea y el procedimiento de actuación de la respuesta pública de Abadiño ante agresiones machistas, a los cambios y avances legislativos que se den respecto a la violencia machista. Contribuir a la detención e intervención temprana con menores víctimas de violencia machista a través de los servicios municipales en colaboración con otros agentes educativos, sanitarios, policiales, etcétera, y atender a las necesidades y condiciones que requieren las mujeres con los y las menores a su cargo y otras personas afectadas. Mejorar los procesos de intervención y de protección de los y las menores víctimas de violencia machista en el ámbito de sus competencias, desde un marco de abordaje interseccional, integral y holístico con perspectiva feminista. Situar en el centro de todas las medidas los derechos de las víctimas y su empoderamiento y contribuir a su atención integral con independencia de su grado de implicación o colaboración con el procedimiento judicial. Impulsar la formación en igualdad del personal de la administración local, en particular del personal implicado en la respuesta frente a la violencia machista contra mujeres, con enfoque de género y de derechos humanos. Seguir trabajando por lograr un pacto de país por la igualdad y contra la violencia hacia las mujeres y, en consecuencia, contra sus hijos e hijas, porque necesitamos una actitud activa de toda la ciudadanía para conseguir una sociedad libre de violencia machista. Queremos recordar a la ciudadanía la red de recursos de apoyo y atención a las víctimas de violencia accesible a través de, entre otros, servicios sociales de la Mancomunidad del Duranguesado, 946200492, el servicio de atención telefónica a mujeres víctimas de violencia, SATEVI, 900 840 111, el servicio de orientación, asesoramiento e información telefónico y online a la infancia y adolescencia, Zeuk Esan, 116 111. Eskerrik asko, Rosa. Bueno, ba, adierazpena irakurri dugu. Seigarren puntuak hauxe esatea ben, eta orain ja, ba, zazpigarren puntura pasatuko gara. Zazpigarren puntukoak dio Euskararen nazioarteko egunaren adierazpena. Séptimo punto del orden del día, declaración por el Día Internacional del Euskera. Ba, behin egingo dugu, adierazpena euskeraz irakurriko dugu, eta aurrera jarraituko dugu. Honetxek dino, hauxe dino, adierazpenak. Euskara lanabes aro berrirantz, erabilera eremu berri eta formaletan ere euskarak arnas berri. Tentuz, baina ateratzen ari gara, azkenean beltzenetik argira. Berreskuratzen hasi gara gutariko bakoitzaren eta elkarrekin osatzen dugun herriaren eta gizartearen bizitza erakargarri ez ezik, jasangarri ere egiten duena. Zuzeneko harremanak, elkartzeko ohiturak, aukerak eta guneak osatzen gaituzten bestengana biltzeko joera. Eta horrekin batera ezinbestekoa dugun jarduera ekonomikoaren hari eta sareak berriz ere indartzen ari gara. Pandemiaren aurretiko tokira eta inola ere ahal balitz hobera iristeko itxaropenez. Eta erabaki sendo bat dugu gidari. Ez dadila funtsezkorik ezer atzean geratu. Ezta euskara ere, inola ere ez. Gurekin batera egin dio euskarak pandemiari aurre eta gurekin irten behar du garaile. Izan ere, aro berrian gure eta geure gizartearen zaurgarritasunaren jakitun egin gaituen egoera larriaren ondoren, harreman eta komunikazio molde, ohitura eta bide berriak sortzen ari dira, eta are berriagoak eta harrigarriagoak sortuko dira aurrerantzean. Pandemiak agerian utzi du jakin bagenekiena, zenbateraino diren ezinbestekoak komunikazio ildo eta sareak, zenbaterainoko balioa eransten dion komunikazioak gure zeinari jarduerari. Orain jakiteaz gain sentitu ere egiten dugu errealitate hori. Sakon, sakoneraino barneratu dugu komunikazioaren, harremanaren funtsezkotasuna. Hori da aro berriaren ezaugarri nagusienetariko bat, eta hori bera du euskarak erronka. Komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere naturaltasun osoz dagokion tokia hartzea, eraginkorki, tinko. Euskara, euskal hiztunon komunitatearen jarrera proaktiboari esker, I K T-k hizkuntza gutxituen hedapena eta indartzerako ekarri duten erronka handiari aurre egiten ari zaio, komunikazio eta informazioaren teknologikoen sareetan. Badu tokirik, baliagarria da, eta zinez zaila du hizkuntza ozeano erraldoian horrelakorik lortzea. Eredugarria da alor horretan ere euskal hiztun komunitateak egin duen eta egiten ari den lana, besteak beste erabilerarekin zuzen-zuzenean loturiko presentzia delako euskarari benetako balio erantsia dakarkiona. Eta argi geratzen ari da erakunde publikook eskaini behar dugun ezinbesteko babes eta lidergotik, ekimen eta lankidetza publiko-pribatuaren eskutik lan egiten badugu, erronkaren neurriak ez gaituela beldurtu behar. Gai garela argiro erakusten ari garelako, adibidez, hezkuntzaren munduan, hedabideenean, osasungintzarenean, eremu sozioekonomikoan, administrazioarenean eta beste hainbat eta hainbatetan urrats ausartak eman behar direla eta ematen ari garela euskal hiztunen eskubideen gauzapen errealean. Eta horietan guztietan aurrera egin beharra dago, jakina, aurrerapauso sendoagoak emanez, jarraikortasunez, etengabeko berrikuntzaren bidetik eta guztion konpromisotik. Baina pandemiaren osteko aro berriaren hasiera honek beste ikuspegi bat erraztea eskatzen digu. Hizkuntzaren erabilera formalarekin batera, eremu ez formaletakoa landu beharra dago, behar besteko lehentasunez. Euskal hiztunak naturaltasun osoz gauzatu behar du euskaraz bizitzeko aukera. Eguneroko harremanetan eremu formaletik lan mundu, aisialdi, kultur edo kirol eremuetara igarotzean. Hori bera baita, hain zuzen ere, euskaraz bizitzearen esanahietako bat. Ezin dizkiogulako euskarari ukatu gorputz eta espirituaren atseden eta gozamenari lotzen zaizkion eremu horiek. Eta hor aurrera egiteko hiztunen konpromisoa ez ezik, ezinbestekoa izango da instituziook egin behar dugun ahalegina. Bitartekoak jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Hori dela eta Abadiñoko udalak honako konpromisoak hartu nahi ditu. Bat, udaleko euskara ordenantza bete, errebisatu eta hala badagokio eguneratzea konpromisoa. Bi, euskararen normalizaziorako plana errebisatu eta hala badagokio eguneratzeko konpromisoa. Hiru, kirolaren euskalduntze bidean lan egitea, federazioekin eta tokiko klubekin elkarlanean. Lau, gazteentzako euskarazko aisialdi zerbitzuak sustatu eta zabaltzea eta herritarrentzat kultur eskaintza eta euskaldunagoa bermatzea. Euskararen bizi indarra dugu jokoan. Eremu formalez gainera, eremu ez formal horiek euskararentzat irabaztearen erronkan. Izan ere, alor horretan euskararen erabilerak jauzi bat egiteak errotik eta norabide zeharo positiboan aldatuko luke hiztun asko eta askorengan, oso bereziki gazteengan, euskararekiko bizipena. Aisialdi eta kirolaren eremuek badituzte, bestalde, berezko ezaugarri baliotsuak hizkuntza erabiltzeko ohituren aldaketari dagokionez, eta askotariko antolakuntzarako joera dute. Nekez bilatuko genuke esparru egokiagorik gazteengana iristeko, euskararen erabilera ez formalari berebiziko bultzada emateko. Partaide gazte zein ez hain gazteengan euskarantz urrats eraginkorra egiteko gogoa aktibatuz. Horra, beraz, eginkizuna. Aukera paregabea dugu normaltasun berri baterako bidearen hastapen honetan berreskuratzen ari garen eta asmatuko ditugun harreman eta erabilera eremu berrietarako euskara, bidelagun ez ezik lanabes eraginkor bilakatzeko. Guztion esku dago. Euskara prest dugu, gure gizartea gogotsu, gure herria erabakia hartuta. Abia gaitezen. Hauxe da euskararen nazioartekoa, bueno, abenduak 3an da. Hauxe da adierazpena, eta bueno, hor dago be bai programazioa be bai eginda, eta bueno, martxan dagoena, eta espero dugu, aurrerantzean, holan jarraitzea, behintzat. Aurrera jarraitzen dugu? Bai. Zortzigarren puntura pasatuko gara orduen, gai zerrendako zortzigarren puntuak dio, ordenantzetako akatsak zuzendu. Octavo punto del orden del día, corrección, erratas, ordenanzas. Bueno, hemen Iñaki, bai, zer egingo zu azalpena? Bai, bueno, komisioak komentau, teknikoek komentau zuen, municipalak ebitzen dabien informe batzuetan, horre aldatu behar gainule errata txiki dira, baina aldatu behar zirela ordenantzetan testu pare bat, 11. epigrafien, eta batez be die hori, txostena igorri eta kopia egiteko aldaketa dira, osea, dire errata txiki bi dire, eta gero epigrafietan be bai, ordena kambiatzen dago eta aldatzen da A, B, C, D, hor, hori kambitxo zan, sin más, osea, ez dauko importantzia larra, baina, bueno, teknikoak eskatu zuen eta kambitxo zan. Bueno, eskatzeko kambitzeko ekartzen dugu plenora. Eta gero batez be, bai horreta kulturetxin eta Txanporta kulturetxeko presizuek, ganbarrakuek, bilera gelakuek eta gela polivalentekuek, hor presizuek aktualizau diez, zentzun asko zeukien alderatute bai Txanportakuek eta bai horretakuek, horrek presizuek apurtu bat ikutu zien, eta sin más, hemen dugun testuen, euskarazko testuen akats pare bat dauz, ze gela polivalenterako lan erdirako, lau ordurako prezizue, horre letra batzu dauz, baina ez da prezizua agertzen, euskarazko testuen. Bai ipintzen da 8 ordukuen 85 euro, baina 4 ordukuen ipini bikoa ben 45, erderazkoen ondo dago. Bai. Orduen, sala polivalenti hoi 4 ordukuen 45. Euskarazkoen ez dago ondo ipintzen. Eta gero beste datu bat falta da euskarazko testuen, erderazko ondo dago. Eta da, ekitaldi aretoan, lau lanerdiko zera, ez dago euro bakarrik ipintzen dau, eta izen biko zan, erderazkoen ipintzen dauen moduen, 50 euro. Orduan horrek gauza biek korregiduko ziren. Hori komisioen holan aipatu zan, eta hemen euskarazko testuen txarto dago. Sin más. Hori diktamina bidaz, hori aprobatu da. Nik esatzen dut, segundo bat aklaratzeko gauza bat, ze ez dakit ondo ulertu dugun gauza bat. Momentu bat, bale? Ah, bai. Hala, nahi baduzu azaldu zu. Claro. Ez dakit zuri behar dan edo... Bueno. Eskatzen duzu, bai. Eh? Bai, gure usu, bai. Ah, ni ez, eh? Nik ez dugu behar. Ez. Ni ez. No. Ez. Ez, Iñaki esan dagoena holan da, printzipioz, batzordetik datorrena, baina egia esan, batzordera bertara joan zen diktamena, eta hemen gai zerrendan dagoena be da, erratak zuzentzeko ordenantzan, hau da, eta presi bere egiten diren zuzenketak ez dira erratak. Ze ez zeuden erratarik baizik eta gauzan deskonpentsaute errata eta txanportakoek eta hori bileran bertan martxan, kontuatu ginen elementua da, hau da, kontzeptu diferenteak dira hau da, erratak eta bestia da prezio aldaketak, ez? Gure aldetik, nahiz da diktamen aldeko bozkatu genuen, planteatu genuen bileran ere, gure ustetan prezioak aldatu behar badira, ia, ogasun batzordea da, prezioak aldatu behar dituena, nahiz eta ogasunetik pasatu beharko diren beti ere, diktamen moduan, edo kultura batzordeak edo beste batzorde batek eztabaidatu behar dauen prezio horien egokitzapena zein izan behar da. Hau da, argi dago, desoreka gaudezela, errataken eta, txanportan arteko erabilera, baina uste dugu hori nolabait ere landu beharko litzatekeela, tokatzen den, batzordean, ez? Ze gero, realitateak erakusten dauena da, ordenantza eta prezioei inork ez dutzila begiratu, inork ez dituela irakurri, ze oso nabarmena ziren, hau izan, akatsak eta deskonpentsazioa, ez? Orduen, mantentzen baldin bada, erratetatik haratago prezioen aldaketa ere bai, guk, abstentzioa joko dugu. Ze uste dugu prezioen aldaketa hori ez dela errata bat, baizik eta horrek eskatu behar dauena da, berak tokatzen den batzordean landu eta begiratzea ere bai. Eh? Bueno, dice que el informe del Consejo de la Comisión se trataba de corregir erratas, pero el concepto dice que no se trata de erratas, sino que son precios descompensados. Una cosa son las erratas y una otra el cambio de precios. Entonces se pregunta si lo que se trata es de cambiar los precios que figuran en la tabla, ¿a quién compete esa labor? Si a Hacienda o a Cultura. Dice que si se trata de modificar los precios, había que trabajar eso en la comisión correspondiente. Y si lo que se pretende es, con esta aprobación, sancionar la modificación de los precios, ellos se van a abstener, por considerar que son un concepto diferente al de erratas. Bueno, zeozer komentatzeko edo? No, pasamos a votación directamente. Bai. Orduan zer, errata bakarrik edo? Eh? Errata bakarrik orduan edo prezioa bai? Dana. Dana. Dana, prezioa. Dana bai, ogasun batzordera joan zan diktamen proposamenak, ez zeukan, hasiera baten diktamena ez zan prezioen inguruan, baizik eta erraten inguruan bakarrik. Hau da, hori Ja, diktamena egin da, prezioen inguruan. Diktamena egin da prezioen inguruan, bai. Sobre la marcha Diktamena egin da prezioen inguruan. Beraz, ba, gauza hori badago diktaminatuta batzorde batean, beraz legea da horrela, legea betetzen da. Legeak ez du esaten zein komisioetan egon behar den, gai hau nire ustez, bai dauka, ba, erlazioa, ogasunarekin, beraz, ogasun batzordean, ogasun komisioan, ba, jorratu denez gai hau, legeak betetzen du. Beraz, bozka daiteke hemen, zuen aukera da, ba, bozkaketaren zentzua, baina Vale, ederto. Bozkaketara pasatuko gara. Bai. Ordenantzatako akatsak zuzentzeko aldeko botoak, votos a favor del octavo punto. Kontrako botoak, votos en contra, abstentzioak. Gai zerrendako 9. puntura pasatzen gara, EH Bilduren mozioa, interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko mozioa. Noveno punto del orden del día, moción de Euskal Herria Bildu, moción sobre la nueva regulación de los proyectos de interés público superior. Bai, Mikel, conseller. Bai, hori da, bueno, planteatzen ari gara mozio hau, Abadiñoko udaletxean eta, ba, komunitateko udaletxe guztietan, izan ere, azken finean, herri guztiei eragingo digun, arazo bat delako, ezta? Eta irakurriko dut. Interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko mozioa. Gaur egun, ingurumen administrazioaren lege proiektua eztabaidatzen ari da Eusko Legebiltzarrean eta zuzenketak aurkeztu ondoren Legebiltzarreko prozeduraren fase aurreratuan dago. Epe laburrean onartu dadin. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektuari aurkeztutako zuzenketariko baten xedea da Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamenduari buruzko 90eko legea aldatzea eta figura berri bat arautzea. Deitzen zaiona interes publiko goreneko proiektuen figura sortzea. Orduan, aldaketa horren bidez, Jaurlaritzari ematen zaio ahalmena ustezko ingurumen hobekuntza izan dezakeen edozein azpiegitura, ba, katalogatzeko interes publiko goreneko proiektu bezala. Baldin eta sustapen publikoa badago. Adibidez, energia berriztagarriak sortzeko proiektuak, zabortegiak, araztegiak, erosketa proiektuak eta abar. Gainera ez zaie aterik ixten beste proiektu mota batzuei, hala nola ekipamendu handiei edo bestelakoei, baldin eta ingurumenaren aldetik nolabaiteko justifikazioa badute. Eremu degradatu batean planteatutako ia edozein proiektu, esaterako antzinako hondakindegi batean, golf zelai bat, eta abar. Izendapen horrek lurralde antolamenduko eta hirigintza plangintzako tresna guztiak azpiegitura berrira egokitu beharra ekarriko du. Hau da, inposatu egingo zaizkie herritarren parte hartzearekin eginiko, ba, udaleko, plan orokorrei, balizko interes orokorreko proiektu horiek toki eremu administrazio publikoen irizpidearen aurkakoak izan arren. Osea, nahiz eta badinon APOan onartu gauza bat, ba, prozedura horren bitartez, Eusko Jaurlaritzak kontrakoa esan ahal du eta gu derrigortu hori egitera. Are gehiago, lurralde antolamenduaren legearen aldaketa honek toki erakundeen prebentzio kontrolerako ahala ere baliogabetzen du. Beraz, lurralde eta hirigintza plangintzaren inguruan ezarritako adostasunaren aurkako eraso bat da. Toki eremuko autonomia eta demokrazia nabarmen urratzea udalari ez baitzaio aukerarik ematen bere lurraldearen barruan desegokitzat jotzen dituen erabilerak mugatzeko. Oso kezkatuta ikusten dugu ingurumen administrazioaren legea laster baldintza horietan onartu ahal izatea. Hori dela eta, Abadiñoko Euskal Herria Bildu udal taldeak mozio hau aurkezten du osoko bilkuran eztabaidatu eta onartzeko. Eta puntuak dira bat. Osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektua figura jasotzearen aurka dagoela eta baita ere gure udalaren toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnaren aurka. Abadiñoko udaleko osoko bilkurak Eudel, Euskadiko Udalen elkarteari eskatzen dio, defenda dezala udalen alde interesa jende aurrean adieraz dezala aurka dagoela eta dagozkion kudeaketa guztiak egin ditzala lurralde antolamenduari buruzko legea ez dadin aldatu aurreko puntuan deskribatutako moduan. Eta Abadiñoko udalaren osoko bilkurak erabakitzen du Eusko Legebiltzarrera eta Eudel Euskal Udalen elkartera bidaltzea mozio honen edukia. Bueno, mozioa badaukazue denok euskaraz eta erderaz, eta labur-labur erderaz esango dana da, bueno, esta es una modificación de la ley ya de la ordenación del territorio que se acordó entre las diferentes instituciones que tenemos en el País Vasco en el año 90. Se habla mucho de, bueno, pues, del concepto, ¿no?, de colaboración interinstitucional, nos parece adecuado, pero lo que no nos parece adecuado es que una institución supramunicipal, en el nombre del interés que ellos consideren oportuno, obliguen a un ayuntamiento a hacer algo que la ciudadanía de ese ayuntamiento no quiere. Por ejemplo, pues puede ser un vertedero, una depuradora o lo que sea, ¿no? Como pueblo, como Abadiño, esta ley es un atentado contra nuestra democracia, contra nuestra autonomía. Entonces, la pregunta es, ¿qué aporta esto como pueblo que una institución supramunicipal pueda decidir sobre ti? Lo que entendemos es que el camino tiene que ser el entendimiento, y si como Abadiño pensamos que un proyecto supramunicipal sea adecuado para darlo a Abadiño, para hacerlo en Abadiño, pues que se haga, y si vemos que no, no. No se trata de obras macromunicipales, por ejemplo, tipo el tren de alta velocidad, en el que transcurre por todo el territorio, como las líneas de alta tensión que transcurren por todo el territorio, y ahí sí que la potestad la tiene el gobierno vasco. No, no, esta vez va más allá, es decir, es una licencia que la tiene que dar un propio ayuntamiento, pues como es una actividad de vertedero o lo que sea, la da el gobierno vasco, aunque nuestro planeamiento municipal no lo contemplemos ni nos parezca adecuado. Entonces, bueno, en diferentes municipios, tanto el PNV propiamente está, pues, mostrándose a favor de quitar la autonomía de los ayuntamientos, o sea, perdón, está a favor de las mociones que piden que no se les quite autonomía a los ayuntamientos. El PSE también, en muchos ayuntamientos está indicando lo mismo, en otros no. Entonces, lo que pedimos es que se dejen los intereses de partido del PNV, por ejemplo, en el gobierno vasco, y que velemos por nuestro pueblo, y ya como agrupación independiente municipal, pues ya ni te digo, pues a ver qué nos va a aportar esto. Bueno, si nosotros somos una agrupación municipal, pues tendremos que velar porque en nuestro municipio se decían las cosas y que no nos impongan desde fuera, ¿no? Entonces, pues con esa lógica lo que pedimos es que se apoye esta moción. Eskerrik asko. Javi, un grupo independiente. Vale, sí, bueno, nosotros, bueno, creemos que este tema se está trabajando desde el gobierno vasco, en el gobierno vasco, donde están representados todos los grupos políticos, incluso EH Bildu. También pensamos que tiene que ser una respuesta global, ya que no solo afecta a lo más cercano, sino que también, es, como estamos viendo así por desgracia, excede de nuestros territorios y de nuestras fronteras. Hay algunos grupos políticos que insisten en alcanzar el reto climático, muy loable por cierto, pero luego se niegan a construir parques eólicos, plantas de gestión de residuos u otras instalaciones análogas. Entonces, ¿cómo vamos a alcanzar este reto energético si desde los ayuntamientos de Euskadi se paralizan estas infraestructuras? Por lo tanto, pensamos que antes de predicar hay que aplicar, y votaremos en contra. Eskerrik asko, Javi. Bueno, desde el grupo municipal EAJ PNV en Abadiño, tengo aquí el argumentario preparado. Y bueno, lo que está claro es que en la última década se está evidenciando a nivel global que las consecuencias de un desarrollo que amenazan seriamente al medio ambiente nos plantea como civilización un reto sin precedentes al que debemos responder de manera inmediata. Esta amenaza global nos interpela directamente como institución a comprometernos con acciones que palíen en la medida de lo posible el calentamiento global. Por lo tanto, EAJ-PNV es consciente de los grandes retos medioambientales que se plantean a la humanidad en su conjunto, tanto a nivel global como local, El cambio climático, la contaminación, la pérdida de la biodiversidad, la gestión de los residuos, que evite el despilfarro de recursos y la plastificación de los mares, entre otros. Por tanto, desde EAJ-PNV reiteramos la necesidad de afrontar de manera decidida acciones efectivas y concretas a favor de la descarbonización de nuestro modelo energético, actuando en la mitigación de sus focos y en la eficiencia energética de los procesos asociados. Asimismo, la necesaria gestión responsable de nuestros residuos nos llevará a implementar medidas que avancen de manera decidida en la economía circular y la compra pública verde, y para combatir la contaminación en todas sus manifestaciones y proteger así la salud de las personas y la pérdida de nuestra biodiversidad. EAJ-PNV asume el interés público general de esos objetivos, un interés que por su propia naturaleza debe ser compartido e impulsado por los vecinos y vecinas de Abadiño, un objetivo común que no puede ser supeditado a posibles intereses locales que lastren proyectos estratégicos para dar respuesta a la amenaza climática en la que estamos inmersos. Desde EAJ-PNV reconocemos la legitimidad de la mayoría democrática del Parlamento Vasco para aprobar una ley que pueda responder con eficacia a la toma de soluciones necesarias y urgentes a los antedichos retos acuciantes, habilitando para ello al Consejo de Gobierno del Gobierno Vasco, siempre con la garantía de una tramitación responsable, transparente, garantista y cumpliendo con todo rigor los requerimientos exigidos por los procedimientos establecidos para ello en la legislación ambiental. EAJ-PNV considera que la figura de los proyectos públicos de interés superior que se ha aprobado en la ponencia que trabaja en el Parlamento Vasco el proyecto de la Ley Administración Ambiental pretende posibilitar precisamente la respuesta a esos retos desde la responsabilidad como sociedad, abogando por la defensa de los valores ambientales y posibilitando aquellas instalaciones necesarias para llevar a cabo los compromisos en gestión sostenible de residuos, en los planes de fomento de la economía circular y en la producción de energías limpias que permitan avanzar decididamente en la descarbonización de Euskadi para hacer frente al cambio climático. Del mismo modo, EAJ-PNV es consciente de la actitud que se resume con la expresión not in backyard. No puede llevarnos a perder el último tren para la reformulación de un modelo energético y económico sostenible que defienda una transición ecológica justa. Bueno, por todo este argumentario, desde EAJ-PNV vamos a votar que no a la moción de Bildu. Bai, gauza, lehen parkatu, ahaztu jat, argumentario zuen argudioetaz apunte dute eta esango eta orain, Bai, esan. Bai, a ber, bueno, EH Bildutik lantzen egon garenan gai hau, bueno, tenemos que decir que el plan climático y energético del gobierno vasco es anterior al Acuerdo de París, ya hace tiempo. Que en todo este tiempo, después de, bueno, todo tipo de escenificaciones, merchandising, etcétera, la realidad es que los gases de efecto invernadero se han reducido en un 0%, es decir, no se han reducido. A pesar de que estamos en plena guerra contra el cambio climático, pues la realidad objetiva es esa. Y no tenemos una ley contra el cambio climático ni de transición energética, ¿no? Entonces, cuando hablamos de integralidad, etcétera, pues igual estas cosas sí que son importantes realizarlas. Tenemos que tener una planificación a nivel de País Vasco sobre este tipo de temas, no la tenemos. Entonces se está improvisando y me parece, ya como habitante de Abadiño, me parece muy, muy, pues, peligroso y decepcionante que esta corporación esté a favor de hacer amén a cualquier cosa que se decida en Lakua, en el gobierno vasco. Abadiñoko Independientea, que yo sepa, no está representado en el gobierno vasco, eso entiendo yo por lo menos. O sea, como municipio, como Abadiño, como habitante de Abadiño, me parece uno de los días más preocupantes y más tristes, porque se está entregando nuestra autonomía a una entidad supramunicipal y luego si nos traen aquí un vertedero o un campo de golf, o sea lo que sea, tendremos que decir amén. Yo eso me parece Ya es cruzar muchas líneas. Una cosa es que tengamos acuerdos con partidos, una cosa es que seamos partidos a nivel País Vasco, etcétera, pero ya hay cosas que a nivel municipal, pues igual hay que plantarse, y hay que decir que pues igual por aquí no pasamos. Nik gauzatxo bakarrik apunte bakarrik egingo nuen gure nuke, bereziki, guk planteatzen dugun mozioaren nolabaiteko, gelditzen jaten sentsazioa da, azkenengo argumentazioa ikusita esango gendun, udal autonomia edo udalen eskuduntzak nolabait ere aldaketa klimatikoa, krisialdi klimatikoaren, sortzaile direla. Hau da, udalak hustu behar direla beren eskumenetatik, krisialdi klimatikoari aurre egiteko. Eta bakarrik esango dutena da, Europan sinatu berri dagoen eta onartua berri dagoen, Paktu Berdea estrategia, 2050garren urtera begira, baina bai 2030 arte, eta baita ere, berrogeireko eta bar, helburu batzuk dituena larrialdi klimatikoari aurre egiteko eta betebeharrak, gauza bateko oso argi eta ipintzen dugu. Eta da, politikak lokalak indartu behar dira. Eta hor bereziki apoiatu behar dira eta hor pibotatu behar dute larrialdi klimatikoari aurre egiteko zera. Gobernantzak aldatu behar dira. Gobernantzak zenbat eta lokalagoak horiek dira bultzatu behar direnak. Eta herri honetan ez dakit zer gertatzen den, baina guztiz beti alderantziz egiten dugu. Hau da, hartzen dugu titular nagusia eta gero benetan errezeta aplikatu behar dugunean helburu horretara heltzeko guztiz kontrako egiten dugu. Nik ez dakit, Benetan gomendio hau bakarrik. Irakurri zuek Europako direktiba Paktu Berdearena, irakurri gomendio guztiak gobernantzan inguruen, kudeaketaren inguruen, maila guztietan, eta esango doztazue. Eta hemendik urte gutxi barru, eta seguru asko igual datorren urtean ikusiko ditugu Araban herri osoak erosten fotovoltaika planta osoak, herri osoan eta egiteko. Gaur egun badaudenak dinamika horiek martxan. Eta horrek ez dauka zerikusirik larrialdi klimatikoari aurre egiteko. Baizik eta larrialdi klimatikoaren aitzakiarekin eta energia berriztagarrien, ekoizpenarekin dirua egiten jarraitzeko. Ezagutzen duzue berriz Zaldibar Mailabitik eta doan hirugarren goitensioko, linea, hirugarren bat berriztik adibidez. Zaragozan Aragoin egiten dan energia berriztagarria fotovoltaikoen bitartez energia ekartzeko nola Bizkaira eta hortik komertzializatzeko. Ze interes deko horrek Euskal Herriarentzako? Larrialdi klimatikoari aurre egiteko. Ez dauka inondik ez, baina honako legearekin egiten ari garena da gure eskualdeko herriei, guri gertatu ahal zakun moduen, inongo eskumen barik utzi herri guztiak eta baita norbanakoak ere. Benetan, reflexionatu ondo, irakurri duzuena, Eta benetan begiratu, Europatik eta ze markatzen ari dira, ze direktriz eta ze gomendio. Benetan, Ariketa hori egin ezazue, ze erraza da goitik bidaltzen duzuen dokumentu bat irakurtzea, oso erraza da, baina benetan egin ariketa hori, egin ariketa hori. Ariketa hori nik uste dut egiten dabizela legebiltzarkideak. Legebiltzarren momentu honetan gainera, zalantza daude, EAJ eta PSE sartu duten emendakin hori legezkoa ote dan ere. Zalantza daude, bai, eta Tribunal Konstituzionalen bukatuko da. Badakigu hori prentsan agertu da. Ikusiko dugu zer rekorrido legal bere rekorridoa, bere jarraipena eduki du, nik su recorrido rekorrido legalak ez du kezkatzen, kezkatzen du zure argumentazioa. Hau da, guztiz kontrakoa dalako Europatik eta dauden gomendio guztiak. Guztiz kontrakoa zuk esan duzun guztia. Guztiz kontrakoa. Guztiz. Irakurri. Irakurri mesedez, eh? Eskerrik asko zure gomendioagatik. Bai. Eskerrik asko. Bale, itzuliko dugu, bai, itzuliko dugu mesedez, bai. Bueno, dice que hay una contradicción entre la autonomía municipal y la crisis climática o una relación que se, la sensación de que existe un vínculo entre las dos que no entiendo. Dice que el Pacto Verde aprobado en Europa, que tiene unos definidos, unos objetivos del cambio climático muy definidos, y entre ellos destaca un concepto que es básico en ese pacto, que es que las políticas locales deben ser reforzadas como pilar fundamental de la lucha contra el cambio climático. Así se establece en ese pacto europeo, en esa directriz, y eso es lo que pide, solicita que se tome en consideración a la hora de analizar esta moción. Han citado casos piden, por ejemplo, cita como posibles, como eventuales amenazas, si se continúa por la vía que denuncia esta moción, la posibilidad de que pueblos enteros de Álava se vendan a compañías generadoras de energía fotovoltaica. También ha citado el caso de la tercera línea de alta tensión que pasa por Berriz, Zaldibar y Mañaria, y cuyo único destino es transportar la energía fotovoltaica generada en Zaragoza. A la luz de esos ejemplos y sobre todo de las directrices de la normativa de directrices europea, pide que se considere y que se reflexione sobre las consecuencias que tienen estas medidas. Eskerrik asko, Luis. Bueno, ba, bozkaketara pasatuko gara. Pasamos a votación. Votos a favor de la moción de Bildu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Vale, ez da onartzen Bilduren mozioa. No queda aprobada la moción de Bildu. Aurrera jarraitzen dugu, hamargarren puntuan gauz, alkatetza dekretuak, décimo punto del orden del día, decretos de alcaldía. Aurrera jarraitzen dugu, azkenengo puntura pasatzen gara, galdera eta eskariak, último punto del orden del día, ruegos y preguntas. Bai. Bueno. Saiatuko naiz bost minutu aritzen, Bai, nik, bai, barkatu, nik esan beharra dekot, pleno guztietan esaten nabiena, galdera edo eskaria jaso ezkero, si se recogen ruegos, alguna ruego o una pregunta antes del pleno, pues en este pleno se contesta, pero si no es así, pues cualquier ruego o pregunta que se haga en este pleno, pues se anota y luego en las distintas comisiones se pasa la información o se contesta. ¿Vale? Bai, bueno, la primera petición sería un poco unido al último punto que hemos votado. Os pido que actuéis como representantes del pueblo de Abadiño y veléis por los intereses de los y las habitantes de Abadiño y antepongáis eso a ser representantes de los intereses de ciertos partidos políticos y de otras instituciones. Eso es lo primero. Me parece, como habitante de Abadiño, muy grave lo que ha pasado ahora. Dar la autonomía. En la historia de este pueblo, ¿cuántas cosas habrá pasado por la autonomía? ¿Por quién tiene la capacidad de decidir las cosas? Y estamos en estas. Es, a mí, pues muy decepcionante lo que ha pasado. Mikel, demagogia pura y dura, sabes muchísimo, bueno, sabes que no somos... Bueno, Javi, no, porque es que hablas y hablas las y hablas... cosas claras y serias. No, las cosas claras y serias. Pasa el poder de Abadiño a otra institución. No, eso va, así como titular queda fenomenal y queda, bueno, fenomenal para los medios de comunicación, que nos vendemos a no sé qué, no sé cuánto. Cuando sabes perfectamente que hay leyes supramunicipales, como las que se vienen de Europa, del Estado y de Europa, que van... digamos, en contra de muchas veces de los intereses de los estos, y son normas supramunicipales. Ya, pero en este caso hay normas que no, y tú lo que estás haciendo es agravar. No, eso que estás eso es lo que poniendo bueno, como problema. Bien, lehenengo galdera izango zen, sesgadas, totalmente. Lehenengo galdera izango zen, eta lotuta Iñaki lehen esan dauenari, guri teknikariak esan dozkun 70.000 eurogaitik egin ahalko zela saneamenduaren obra hori, esan du uste dut 127.000, esan duzu zuk. Galdera da, egingo da datorren urtean hori edo ez? Partidaren bat erabiliko da hori egiteko? Vale. Emango dugu erantzuna, dagokion lekuan. Bien, bigarrena, askotan esan dut, jarraitzen dut esaten eta eskatzen dut publikoki, Matinako garbiketa zerbitzua azpikontratatuta daukagu, otsailean bukatzen zaio kontratua, prorrogatzeko aukera dago, baina beti ere bi aldeek nahi baldin badute. Ikusita behin eta berriz aspektu askotan ez dela betetzen ari, plegotan jartzen duena, eta ikusita zerbitzuaren gabeziak oso handiak direla, eskatzen duguna da, batetik kontrola egitea benetan, ondorioak egon behar badira egoteko, eta bestetik nola ez, pliego berri batzuk ateratzea, kontratua bukatzen denean, irabazten duen enpresak, garbiketa egiteko. Al fin y al cabo, llevándolo a la economía doméstica, si nosotros contratamos un servicio que es un desastre en nuestra casa, nadie creo que de aquí, ninguna persona de aquí, creo que seguiría contratando a la misma empresa sin antes intentar, como, pues, preguntar a otras empresas que dan ese servicio, ¿no? Pues esto sería lo mismo. Hay muchas quejas y lo que no tiene sentido y lo que no es serio es, pues ¿qué hacemos? Pues nada, pues seguimos igual. Pues no, eso sí que no es serio. Tampoco nos parece serio. En julio se acababa el plazo, creo que fue en julio, de inscribirse la gente que quería optar al puesto de intervención del ayuntamiento. Llevamos meses con una persona, pues, que está puesta, pues, como la ley indica, de manera urgente, de manera accidental, lo que se llama, creo que se llama así. El proceso está desde julio parado. Es una persona que es fundamental en un ayuntamiento, tanto que hablamos de planes estratégicos y demás, y está parado el proceso. Lo he pedido unas cuantas veces que continuemos el proceso y todavía no está ni la lista de admitidos y rechazados. No sé, creo que hay cosas que trascienden del interés del equipo de gobierno. Creo que la institución necesita esa figura y que hay que hacerlo con celeridad. Lo mismo también pido para las bolsas de trabajo. Acabó en septiembre el plazo para inscribirse, han pasado 2 meses, no se sabe quién está admitido, quién no está admitido, no sabe nadie el temario, se iba a dar un temario, todavía no se ha dado. Pues bueno, pues pedimos que se haga todo eso. Y las dos últimas peticiones serían, por una parte, parte hartze batzordean, parte hartze eta gobernantza batzordean, 6 hilabete egon da batu gabe, bildu gabe. Paradogikoa da parte hartze hor, komisio baten 6 hilabete egotea parte hartu barik. Eta egin den bilera bakarrean egin dena da aipamena plegu batzuk atarako direla, baina pleguak erakutsi ere egin gabe, azpikontratatuko dela enpresa bat, ez da? Guk uste dugu parte hartze aldetik, eta gobernantza aldetik, asko dagoela lantzeko, ez da lanketarik egiten ari, guk daukagu proposamen bat eginda aspaldi, ordenantza bat lantzeko, artikuluz artikulu, ez dago erantzunik. Orduan, gu prest gaude parte hartzeko eta behar bada gidaritza eramateko ere bai, aurreko legegintzaldian esaten genuen bezala. Ez dugu uste dala onuragarria baina entzako da parte hartze batzordea geldi egotea. Bai, bueno. Eta bukatzeko, piszinen alorrean, gaur, jakin dugu berriro ere bertan behera geratu dela prozesua, prentsan irakurri dugu, zein izan den, balizko, argudioa. Es decir, al parecer la empresa ha notificado o ha alegado cuáles son sus motivos para renunciar al concurso. Si existe un documento que así lo acredite, pedimos, una copia para saber. Y luego, esto al final nos deja un recao, que es, tenemos que seguir gestionando otra vez la contratación de una empresa para construir la envolvente, y aquí nos va a coger el verano por medio. Entonces habrá que tomar una decisión de qué pasa con el verano, cuándo empiezan las obras, si se posponen, si no. También eso trae consecuencias en la manera de gestionar las piscinas, porque existe una prórroga forzosa, pensando en unos plazos, y ahora se ha trastocado todo y hay una prestación de servicios también para gestionar las piscinas que está por licitar, no sabemos cómo va a tocar todo eso. Entonces lo que pedimos es, en la mayor celeridad posible, una reunión con las áreas afectadas, el personal técnico de las áreas afectadas y alguna representación de cada grupo municipal, pasar un poco lo que tenemos por delante y cómo se va a gestionar. Eta hori da apur bat galdetzeko duguna. Eskerrik asko. Bukatzen dugu orduan.